da ongi etorri 2026ko ekaineko 25ko udalbatzara. Gai zerrendan ditugu 9 puntu, baina sartuko ditugu beste bi lehen komentatu ditugunak, telefonoz Inigo eta Jon. Punto bada, aurreko plenuan onartu gendun barne araudixai aldaketa txiki bena idixeuen. Eta zela gai ordenian ez dakaun sartuta, lehen onartu bihar deu, punto hori sartzia. Bale? Bueno, orduan hasiko gea aktiakin eta gero 3. puntuan hor sartuko dugu, ez pasatzu importantzat. Bueno, orduan, lehenengo puntuan, maiatzeko 28ko akta onartzia, zeo zen? Ez? Onartuta. Ez dakit. Bueno, gero esango jaso. 2. puntuan, udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematia. Maiatzeko alkate, hirigintza eta jendarte alorreko ebazpenak. Alkate ebazpenetan, 77 txik eunea, 23 ebazpen desberdin, hirigintza ebazpenetan 36 txik 46 amaika, eta jendarte alorrekoak 33 txik 49 17. Hemen, zeo zen, Jon, ez, Inigo, ez, aurrea. Udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Aitor. Bai, atzalde hon danoi. Bueno, hasiko gea kirolai lotutako informazioakin. Bueno, lehenengo da behin, udaberrixa badijua, udia etorri da, bai, eta azkenengo plenuan esan ginen bezala, makina bat kirol ekitaldi doz. Urrengo ekitaldixak aipatzeko, o azpimarratzeko, oango igandian dakau ARCBiko estropadak mutrikun, eta urrengo aztian, beukiko reuna da, sokatira txapelketa. Hau esan da, baina dugu esan, kiroldegiko langileak ateatako idatziai buruz, urrengo puntuak nahi dugu aklaratu o komentatu. Lehen da bizi, idatzian, udaleko idatzian plazaratu duen bezala, harridura sartureu idatzi hau, bertan esate dugu bezala, udalak jaso enpresakin hitzartutako ordainketa danak endadaka eta eguneratuta daka. Naiz eta, jaso kirolak dan, odakan arduria langileen nominak ordaintzeko, esan udalak eskuan dituen neurri guztiak hartuko doala langileei ordainketak dagokien denboran eta kopuruz etxia. Hau dela eta pasada martitzenian kiroldegiko langileekin batu ginean udaletxian, haiei entzun, haien ekarpenak, kexak entzun, eta datorren astelenian dakau jaso enpresako arduradunekin batzarra. Datorren astelenian dakau jaso enpresako arduradunekin batzarra, lehen esaten den bezala, udaletikan dakaun baliabide danak ipineko ulako martxan, jasoko langileak, o kiroldegiko langileak, beron nominak denboran eta kopuruz kobratzeko. Ez denai bukatu, udalak, ez denai bukatu, bertako langileei eskarrak eman gabe. Eukideuen, eta bizideuen momentu zailan gainetikan, o zailen gainetikan, herritarrei udal kiroldegian zerbitzu ematen jarraitu duelako. Bai komentatu ere, datorren astelenian San Pedro eguna, ekainako eta 9. Azken urteetan bezala, kofradi zaharrien batuko gea, eta itxasuan galdutako mutrikuarrei omenaldi bat egingo diogu. Askotan esaten duen bezala, ezin dugu aztzu, nondikan gatozen, eta urtean, aipamen berezioa nahi dixeuen Xabier Basterretxea burgainari, txordoi, bolondrez gisa, errigintzatikan, enzoan lana, liburuzko bat idatziz, itxasuan galdutako mutrikuarrak gure guguen edukitzeko.
Atzarle ondanoi, nire partetikan, bakarrikan gogorarazi nahi dut, udako kultur emanaldixak azten diala asteburu hontan. Zapatuan eukiko Madalena Bezbatza eta akordeo italdian kontzertua. Gero urrengoko astian usteak lauan, eukiko Queen gogoan ikuskizuna eskiniko deuela Mutribuko musikabandak Jon Gurrutxagakin batea. Gero usteak 10 izango da nahi artea Bezbatzan txandia, eta bukatzeko usteak 18 gure ametsa dantza taldiana. Oso ondo, aurra ingo dugu orduan. Oan bai, sartzen deula lehengo puntuak. Bale. Bai, lehen ez eta aipatu urgentzia kontua, baina horixe, lehen esan deten bezala nahi deu urgentzia sartu barne araudiko aldaketa hori, eta orduan ingo deuna da lehen bozkatu, ia puntu hori aldeun sartu. Bale? Bueno, orduan puntu hori sartzeko aldeko bozkak, onartuta gelditzen da, eta orduan laugarren puntua izango litzake, 2026ko maiatzeko 28an onartu zen barne araudiari urgentziazko aldaketa. Inar? Atzalde hon. Urgentziazko aldaketa bezala sartzeko arrazoia da, herritarrei eskaintzen zaion zerbitzu bat, kaltetuta egoten nahi dalako azkenengo egun astetan, eta, pixkat azalpen bat egingoet, saiatuko naiz diplomaziatik egiten da ezazerretik, eta gero bozkara eramango dugu. Bakizuen bezala bain dela hilabete hemen araudia onartu genuen, araudi hori onartzeko lanketa gintzan bai beste bi alderdiekin batea, behien aportazioa jaso zian, eta baita langileen ordezkarien eman zitzaien bide behaien aportazioak egiteko. Lankidetza bastante honian ateadan araudi bada, ikustet nahiko koherentia gainea, eta batez ere udalitz administrazio publikoko langileen hitzarmena hartuta. Udalitzek eskubideak eta obligazioak eta beharrak markatzeitu, eta behin hortikan udalak eskubide hauek alditu zabaldu. Eskubide zabaltze horretan, besteak beste, 6. artikuluan malgutasunan eskubidea gehitu genuen. Honen helburua zen, batez ere, kanpotik etortzen dian langile asko dazkau, kontziliazio arazoak euki aldituen jendia, kasuistika asko doz, batzuk goiztiarragoa dira, beste batzuk logeixo iteue, malgutasuneako aukera eman da. Enpresa batzutan, fabriketan, asko eta asko, 8 sartzea eta 3 atea, eta ez do malgutasunik, baina ez genuen nahi hortan erori, eta malgutasunan artikulu bat jarri genuen. Malgutasun artikulu horretan, udal bulegoetako langileen ordutegiak markatzezian, behatzirak aurretik malgutasun tarte bat emate zitzaien bertaratzeko, behatziretatik ordu bitara derrigorrezko presentzialtasun bat eskatze zitzaien, eta ordu bitatik aurrea, segun ze ordutan sartzen dian, irtera ere malgua izateko aukera emate zitzaion. Kontua da, irakurketa, ez dakit sesgauak, interesatuak edo gaizki ulertuak, artikulu honek eman du bide oso jende gutxien artean, ze langileen 89 nahiz eta behin-behineko egoeran egon araudi hau normaltasun oso zaida aurrea eramaten, batzuek irakurketa izan da 9 ordu bitara bakarrik eman behar dutela herritarri zerbitzua, aurrez aurreko zerbitzua. Honek zekarri deu, orain arte herritarren arreta zerbitzua 8:30 irikitze zen, eta azkenengo egun aste hauetan 9 arte ez da iriki. Horrek ekarri du, jende asko ohitura 8:30 etorri da, eta udaletxea aurkitu dugu itxitxa eta lehiatia itxitxa. 6. artikulu honek badaka, lehen esan duten bezala, eskubide bat, dala malgutasunana, baina bete behar bat ere badaka, dagoela 6. puntuan, eta bertan aipatzen da, beti ere malgutasuna onartuko dala zerbitzuan kalterako estenian. Eta hemen nahiko garbi dago kalterako dala. Baina, lehen esan duten bezala, interpretazio eta irakurketetan enaiz hartuko, eta ingo deuna da,
11. puntu bat gehituko deu, ondo iruditzen balima zaio udal batzai, eta onartzen balima da, eta 11. puntu honetan, zehatz, mehatz, ondorengo testua gehituko da, testua idazteakoan ere bai, puntutako makondo pentsauta doz, bigarren interpretazio bat ez egoteko honekin ere, eta espero eta azkenengo aldaketa izatea, eta ez egotia hemen udalbatza bakoitzean gauzak zorrosten. Ze ez da inungo helburu txarrekin araudi hau, da gauza normalak paperian jartzea. Orduan, geldituko litzateke testua, herritarren arreta zerbitzuan, HAZ eta bezala ezaguna, eta ondorioz udalaren arrera eta herritarren zuzeneko arreta lehiatean zerbitzua ematen duten langileen kasuan, herritarren arreta jarraitua bermatzeko, derrigorrezko presentzia 8:30 orduetara izango da. Derrigorrezko presentzia tarte hori amaitu aurretik eta ondoren, langile horiei, udal bulegoetako gainerako langilei aplikatzen zaien, sarrera eta irteerako ordutegi malgutasun bera aplikatuko zaie. Artikulu honetan ezarritako gainerako baldintzak eta zerbitzuaren funtzionamendu egokia errespetatuz. Aldaketa honekin, gure administrazio publikoaren bete behar nagusienetako bat bermatzea nahi dugu bueltatu. Dala, goizetan, aurrenengo orduan, zerbitzua jaso nahi duen herritar guzti horiei, ez kentzia, orain arte urtetan naiz eta araudirik ez egon, emandan ordutegi zabal hori. Jon, zehose, gaitzeko? Bai. Abizatu dugu lehinarre, puntu sartu behar zela plenuan, eta ondo ikusi deu. Eskertuko duke, oin irakurri duzuen aldaketa hori aurrez jaso izan bagenu idatziz, irakurri, eta guk ere ekarpenak etxeko irakurri duzu altua, baina, askotan gauzak ez, ikusteko, ez dakigu esan dezun hori ondo, edo ekarpen bat egin gonduke, irakurtzia gauk ere, aurrez, ondo ongo litzake. Baina, hori alde batean aldagata. Malgutasuna aipatu duzu, eta nik uste dut, hortan jarri behar daula fokua, malgutasuna, nik uste dut udalan partetikan, eta administrazio publiko guztien aldetikan, udal langilei, edo funtzionariei eskaintzen dizon gauza badala, eta malgutasun hori bi norabideko izan behar dela. Hau da, malgutasuna guk udalangileekiko, eta udalangileek baitxa ere udalarekiko. Zeba, biharreko tendia, askotan urgentziak, edo bihar berezitxak, orduz kanpo, lan orduz kanpo, behin baino goizotan eskatzen zako langile askoi, lan egin behar dugula, edo zer egin behar dela, bukatu behar dela, edo jaixak diala, hori edo zer kasuistika, eta hor, gaur zure txikan, da bizar gure txikan, ez? Beti malgutasuna izan behar da bi norabidetan. Eta hori positibotzat ikusten dela izan behar dela, eta betire fede honez, eta borondate honez, danon partetikan baldin bada, eta nik uste hori dela oinarrixa. Eta langile publiko gehienak hori izan biharrek ere baldin bada, horrela funtzionatzen dugu, eta jarrera eta borondate munduko honena baldin bada ere, guztien aldetik, betidu baten bat, xirrikito bila da biena tranpietxeko edo borondate ez honez jokatzeko. Baina beti berdinak izaten dira. Eta egoera hau antzekua, neu gobernazio zinegotzi izan izanen ere, pertsona ordinakin edo egoera antzekuakin, tokatu izan zat bizitzia. Beste araudi bat onartu gendun garai hartan, zala fitxaketen inguruan eta hori, eta orduan ere izan zen xirrikito bat topatzia, legi ez bete eta, tranpaketzen jarraitzeko. Orduan, ondo ikusten dugu aldaketa hau, tristia da lebiltzia, esan bezala, tristia da. Danok borondatu honez etxen dugu gauzak, eta esan deten bezala malgutasun hori danoi komenizaku, bai guri eta bai langile ere bai, baina borondate honik ez dagoenean, eta trampa nundikanein bilatzen xirrikitu bila ibiltzen ganean, olako egoeretara ematen dugu, eta azkenean danontzako kalte, herritarrantzako kalte, udalitzentzako kalte, eta udalangileantzako kalte. Azkenean konfiantza falta batera ematen dugu, eta ize honik ez. Osa que, onartu beharko da, tristia da, onartu eta handik ganaz de betea, hilabete batea onartu behar zatea, baina, bermatzeko eta udal zerbitzu egoki bat bermatu alizateko, biharrezkoa da. Eta neuri gertatu zat, eta inizia izan nion, azte honetan etorren nintzen papel batzun bila goizean 9:00 laurden gitxotan, eta udaletxea zaun itxitxa, argi denak atzen da, ze pasatzen da hemen. 9:00 laurden gitxotan udaletxea aztegun baten itxitxa, ez diarreko jaixak, ez da huelga, ez da ze pasatzen da, ez? Eta, 9:00 laurden gitxo zien, eta udaletxea itxitxa, eta argi denak atzen da. Alketik alde honen, ze pasatzen da hemen, ez da normala. Eta herritxarra kanpoan zaintzu zen. Orduan, onartu beharreko aldaketa bada, eta guk behintzat aldez. Zan biharra dakat, etxe gutela komunikatu, egin bihartzegoen aldaketa hori.
Bueno, gure partetikan baita alde bozkatuko dugu aldaketa honekiko. Arrazoien debatean ez gara sartuko, baina bai Inarrek aipatu duen bezala, guretzako bai da ezinbestekoa 8:30 bulego, herritarrei irikitza dagoen gune bat, irikita egotea bermatzea. Honek, malgutasun kontzeptu honen, igual, behar bada, langileen konkretu batzuen malgutasun eskubide batzu ezjakintasunatik diote. Igual, ikutu dezake ez dakigu, baina ezinbestekoa bai da, bulegoa irikitzea egotea. Orduan, margen hortan, bulegotan, jende gehiago egon alda, batzuk, behar bada, edozein arrazoirengatik, beranduak iritsi daiteke, baina behintzat, bulegoa irikita. Bulegoa 8:30 irikita. Hori jende asko dago pendiente bulegorrek irikita egoteko eta bai, hor premia ikusten dugu. Ondo, barne araudiari aldaketak eitzeko aldeko bozkak. Hau batez, onartuta. Aurrengo deu, 5. puntuan, Santa Katalina komentuari dagozkion berri emateak eta berrezteak. Hemen, Jason, helen ez dizut galdetu, 4.2 horren barruan, eta ez dakit danak bozka eraman behar dian, danak. Ezke berri emate batzuk ere badoz da horretxio. Listo. Aitor, nahi zunean. Baina, engore hona da, Laurak alda batea bozkatu. Santa Katalina komentuari dagozkion berri emateak eta berrezteak. Gai zerrendan ipintzen duen bezala, hemen 4.2, bada proiektu eta obra zuzendaritzari dagokion apestelen kontratuaren aldarazpenaren berri ematea, bigarrena, DBGsak Mutriku udala nobazioa onartzea, hirugarrena, azken adenda onartzea, diru laguntza sortutako interesa jasotzeko, eta laugarrena, museografiaren azken kitapena berrestea. Hau esan da, jongo gea banaka esplikazioak ematen, eta hasiko gea proiektu eta obra zuzendaritzari dagokion apestelen kontratuan aldarazpenaren berri ematea. Azkenengo bilkuran, esan zen bezala, proiektu honek, proiektu modifikazio badaka, da modifikazio horrek eramaten doana da, kontratu bat berritzea. Orduan, puntu honetan esaten dana da, kontratua berritzen dela apestelekin, proiektu o modifikazio hau dalata. Bigarren puntua, DBGsako Mutrikuko udal nobazio onartzea, oain arte, DBGsak etxe zoan, DBGsak eramate zoan, obraren zuzendaritzaren ardura, obra zuzendaritza behar apestele daka, baina, mendikan aurrea, udalak hartuko reu bere gain, obra zuzendaritzaren o segimientuaren ardura. Azken adenda onartzea, diru laguntza sortutako interesa jasotzeko, esaten bezala jasotzia oso importantia da. Orduan, esan, diru laguntza kopuru handi honek, ematen duena da, etekinak, interesak eta gerakinak. Orduan, aurri ikusten dugu, ja numero badakau, Mutriku udalak 182.000 euroko dirua jasoko reu, etekinak diala eta interesak diala. Eta gerakinak diala, barkatu. Eta azkenengo puntua, museografia azken kitapen onartzea, hor dakau 1.000 euroko desbideraketa, orduan hau dela eta DBGsa bere gain hartuko reu, 1.000 euroko desbideraketa hau. Esan bezala, 4 punto, orduan ikuste detena da, 4 puntuak alda batea bozkatuko reula. Jon, zeo zen? Inigo, bai. Gure partetikan, 2024 nona, behin eta berriz esan dugun bezala, gure zalantza dakau komenduko proiektu bere osotasunean gure herri jai neurri egokituta dagoen. Eta hemen jabetzen gara diala gauz puntual batzuk, adibidez interes batzuk jasotzea, gero behar tekniko batzuk egokitu behar diala proiektua, Santa Katalinako komentuaren proiektua aurrera segitzeko. Guk koherentziaz jarrera berdina mantenduko dugu eta abstenitu egingo gara arrazoi berdinen gatxik.
kasu honetan. Errespetatuaz, beharrezko deian pauso batzu diala, ez dugu bozkatuko aurka, aurka jutea kalte egin lieseioke danari eta hori ere ez dugu nahi, baina baiezko boroilo bat ez dakagu oin, momentuan. Bozketa jungo ge orduan, Santa Katalina komentuari dagozkion 4 puntuen aldeko bozkak, abstentzioak eta kontrakoik ez du. 6. puntua, ingera edo reparo berri baten berri ematia. Aurreko plenuan izan zen lehenengo aldiz reparo baten berri ematen genduna, eta oan arrazoia berdina da. Dakau 127.786 euroko faktura zerrenda bat, erreparuakin jongo dana, lizitazio eta kontratu danak berriztu artean, pleno bakoitzeko ekarriko deu faktura zerrenda bat egoerantan. Azitxagoz, zuzentzen, baina denboria jungo da, aurrekoan esan oan bezala, eta gitxika asmoa da bintzat, faktura zerrenda hortan agertzen dan faktura kopurua aldan eta gitxien izatea. Gitxitzen jutia, dana ondo egon arte. Jon, Nigo. Alkatesak aipatu duen bezala, gure aldeko bozka dudai gabe, da gauz batzuk pendiente udala honek beste udala askok bezala, pendiente zuzentzeko dakan gauz batzui heltzea, eta oin modu honetan kudeatu behar da, baina hemendik ja behin egingo da, pausoka, alkatesak aipatu duen bezala, beraz gure aldeko bozka. Dani mikroa gabe nabil. Hau ez deu bozkatzen berri ematia da. Danontza da pixkate berrixa egoeria, eta neuk ere ez dakitxe seguru, noiz onartu behar da, noiz bozkau behar da, noiz berri eman behar da. 7. puntua, Narbaesdaren fosil bildumaren lagapenaren hitzarmena onartzea. Dana dakizuen Nautilus Museoan dakaula amonite bilduma zoragarri bat, Jesus Mari Narbaez eta Esperantza Azkarragak donatutakoak, eta asko dakau beurai eskertzeko, bai Mutrikuko udalak, bai txa geoparkiak ere. Gaur arte ez deuki behin betiko hitzarmenik, ze provizionala egon da, baina iruritzuzaku momentua badala, behin betiko hitzarmen bat eukitzia, eta hori da plenoa ekartzen deuna. Jabian da udalan arteko hitzarmena izango da, eta udalak konpromiso batzuk hartzen ditu, klaro. Konpromiso horrek dia bilduma, ikerketa, divulgazio eta erakusketa publikoetako bakarrik erabiltzea, bilduma ez saltzia, ez lagatzia, ez trukatzia eta ez ustiatzia irabazi ekonomikoak lortzeko. Bilduma beti bateratua mantentzia. Hasieran Nautilus Museuan eta ikasgela didaktikoan egongo da, oan bezala, baina gero Talaixa Geomuseoa eramango da osorik, Flixeko erraldoiak erakusketa iraunkorrian parte izateko. Piezen konservazioa bermatzia, inventaixua eguneratzia, erakusketa egonkorra mantentzia eta divulgazio jarduerak sustatzia. Eta bildumaren ikerketa bultzatzia Euskal Kostaldeko Geoparkearekin eta edo Euskal Herriko Unibertsitatearekin lankidetzan. Dohaintza modala da. Udalak bildumaren jabetza jasotzen deu, baina bilduma zaindu, ikertu, erakutzi eta helburu publiko, kultural eta zientifikoetako erabiltzeko bete biharra daka. Baldintza horrek urratu ezkeo bilduma jabiengana bueltatuko litzake. Zan ere, Gipuzkoako Foru Aldundixak bisalduko diseula hitzarmena eta ekarpenen bat etxen baldin badeue aldunditxik, hitzarmenian sartuko deula. Jon? Esan guretzako albiste oso nadala, eta eskerrak eman edizeu Jesus Mari Narbaez eta Azkarragai. Uramen bizi guztiko proiektu bat izan da, gure herrian fosil hauek berreskuratu eta balixoan jartzia. Bere momentuan aspaldi baten, turismo negotzin nintzanean tokatu segitzaidan Nautilus
museo txiki hori, interpretazio zentro txiki hori martxan jartzia, momentu hartan, zan orain danok balixo handi baten baten dixeu eta danok garrantzi baten baten dixeu, orduan esan mundu guztiak ez zion balixo berdin ematen o garrantzi berdin ematen, eta egiz ezan proiektu asko zian, idei asko zian, eta urtea joan urtea etorri, ez ziren aurre hartetzen, eta nik uste eurak ja oso zela etxipen puntu batekin, eta Nautilus txiki hori, lokal hori sortatu zen, gauza raro baten bitxartez, budalak jaso zen lokal hori, hasiera bat udalan ezana, eta aukera bat ikusi gendun, behintzat zehozer provizionala edo zehozer txiki bat egiteko, behintzat, eta hasierako helburua hura zen bilduma hau herrixan mantentzia. Ze momentu hartan etxipen horren ondorioz, baso zen ja tentazio batzuk bazaken, eskaintza batzuk bazaken beste herri batzutatikan, da beste museo batzutatikan bilduma hori kanpora emateko, gu baino, herrixak baino, mutrukuk baino, eskaintza erakargarrezagoak itzen zitsunak, eta, eurak beti adirazena izan dugu, beti mutrikun gelitzean izauela, mutrikun ateatako fosilak zian, eta beti mutrikulen itzi dugu, beti eskuzabaltasun handizaken jokatu izan dugu, gure herrixakiko, eta, Nautilus hori izan zen, hasi bat, gauza provizional bat, urte batzutako ikusten genduna, gauza txiki bat zela, baina, behintzat lortu zana, behintzat, txikitasun hortatikan, balixoan jartzia gero ikerketare bultzatu izan da urte guzti hauetan, eta horreko indikan balixoan gehiago jarri izan dugu fosil guzti hauen garrantzia, eta hoin jada momentua salto hundizagoa eman, eta asko zera hundizagoa, asko zera egokizagoa, museo bat fundamentuzkoa, hoin indikan ere balixoan gehiago jarriko doana, eta orduan, guretzako oso importantia da, hitzarmen hau, honek lotuko dolako, zorein arte pixka provizionalian edo, borondate honekin, eta euran eskusaltasunak izan den bezala, hemen mantendu dira, baina ez hau benetako doaitza bat edo lotura finko bat, eta hau guretzako beharrezkoa zen. Nik uste, eurak momentu enten ja sentitzen duela segurtasun hori ez, herrixan badauela baldintza egokizetan fosil kolekzio hori jaso erakutsi eta zabalduko dan baldintzak ematen diala, eta eurak ja berme horrak sentitzen duela badozela momentu enten pausuri emateko. Eurak bere momentuan zalantzaketera bazakaen, eta orduan badala notizia hon bat, eta eskerrak eman berez ere, Espei eta Jesus Mari indako lanagatik, eta gure mutrikurekiko dakaen eskulzaltasun horri txikan. Inigo? Gure partetik gauza bera, ez dut gehiago gehitzuko, Jonek esan duan hildo berdetik, berdinetik juten gara, uste mutriko aukeratzia bere haien bilduman toki bezala, gune bezala, gauza handisa da, ohora handisa da, gure herriantzako, eta hitzarmen baten jasotzia, da legezko egin behar dana, eta danon onerako, bai udalarentzako eta bai bereientzako, beraz, gure aldeko. Bale, gure aldetik ere eskerrik asko, aukera matiarren mutruko herrixai, esan den bezala, bilduma nahiko sakaban ututa zauan, bai, toki desberdinetan zauan, da oain bilduma hori ipinikora, bilduma dana jasokora, da bilduma ipinikora, tokatzezakon tokixan, konbenduan. Esan baitxe ere, aste honetan, jasoreuna da, ekoetxeko, Urdaibaiko biosfera erreserbako ekoetxearen erakusketa iraunkorrako, bildumaren biamonite. Orduan, hor ikusten dana da, ze importantzia dakaen bilduma honek, ez bakarri mutrikuntzako, baita beste museuentzako. Orduan, esan bezala, konbenduakin jota fuego segitzeu, tokatzezakuen tokixa prestatzeko. Nik nahiko neuke gehitxu ere, jundan maiatzean euki gendun, dakizuen bezala, geoparkiak eukizoan, 4 urtero pasatzen doan ebaluazioa, eta UNESCO-tik etorri zian bikide, eta Nautilusen eta gela didaktikoan egon ginen, eta orduan Jesus eta Espe beurak ere etorri zian, eta handikan ere Euskal Herriko Unibertsitatetik ere etorri zan, eta ikerlari bat, eta harritxuta galitzu zian, zela famili batek aldoan euki ez beurak jasota bilduma hori, eta zela gainea, horixe doain zan, izerren truke, herrixai lagatzen dizuen eta asko baloratu zeuen lankidetza hori. Olaixe, bosketa jungo gea. Fosil bildumaren lagapenaren hitzarmena onartzearen aldeko bozkak.
Aho batez. Bale. Aurre ingo deu, 8. puntua, udala energia, Euskal Herriko energia komunitatearen sarean. Jon. Bai. Bueno, mutrikun 2005an klik energia komunitatea sortu zen, eta udala ere partaide eta bazkidea da. Herri ezberdinetan energia komunitatea berriak sortu dira, eta bakoitzak bera norabide desberdinetan bideratzen dira, ez? Eta bide horretan talde komunitateak arazo berdinan aurrean daudela konturatu dira, eta hori dela eta, EH Energia, bigarren mailako kooperatiba bat sortu da, ez? Euskal Herriko 7 lurralde batzen dituena, ez? Udala zen komunitate energetikoa bertako bazkide izan leike, ez? Orduan hori baraja genduan batzorretan. Orduan Euskal Herria Energiaren helburu nagusiak hauek dira, ez? Energia komunitatearen lankidetza sustatzea, tokiko energia berriztagarrien garapena bultzatzea, burujabetza energetikoa indartzea, transizio energetiko justua eta jasangarria sustatzea. Eta udalei zein energia komunitatei laguntza teknikoa eta juridikoa ematean. Udala EH Energiara batzea da helburua, ez? Beraz, energia transizioan aurrea egiteko pauso bat bezala ulertzen da, ez? 2006ko maiatzaren 6ko batzordean azalpen hauek eman, eta han esan zin modura, udala bazkide konsumitzaile izatea da oraingo helburua, ez? Gaitza da, ez? EH Energia, ez da izan bertan, EH Energia, bazkide izatea proposatzen da, ez? Hori helburua, beste, digamos, beste maila bateko hori bata, danok bentsat, bertotik bentsat beste injar bat hartuko genduke, ez? Europa mailan, ero beste hori da, onartu berdana, o jarraitxu berdana. Oso ondo. Hau atzo gobernazio batzorretikan ere pasatu zen. Jon, zeo zen? Bai, esan trantsizio energetikoan aurrera egin eta emisioen gutxitzean pausoak ematen helburu dakan, ekimenen alde gozela, hori hasieratik esan. Gero gisa askotan, holako, gaur onartzagoa zen bezalako ekimenak eta askotan, dabiltzela ideia orokorretan eta kostatzen dela aterrizatzea eta ideia proposamen konkretua zehaztia, ezta? Eta, alegin hori egin beharra dagoela, helburu orokorretatikan gauza konkretutara eta igual gauza txikizetatik hasten da, eta gure inguruan baditzugu adibide konkretuak oso, emaitza honak ematen ari dienak, eta igual inguruan dakaguna begiratu, fijatu, geuk ere antzeko ekimenak errepilikatu edo martxan ipini, eta helburu orokor horrekin batea, ekintzetara jaitsi eta pausok ematean garrantzia azpimarratu nahi dugu, baina esan duen bezala, bide honetan digoazen helburuekin eta ekimenekin, ados goz, osake alde. Inigo? Bai, gu ere, babestu ingo dugu, energia komunitate honen sorrerak baldintzak. Beste batzorde baten bai, batzorde osoko bilkura baten bai esan ginen, aipamen bakar bat dela, argi eukitzeko publikotasuna eta publikoa ez denaren arteko mugak. Hori da bakarri, maila orokorrian, ez udal honi dagokionean, baina edozein energia komunitatea kontuan eukitzeko hori. Osea, publikoa dena danona, eta hori inoiz ezin dugu ahaztu. Hori bakarrik. Bestela bai helburuekin eta bai planteamenduarekin ados gaude. Oso ondo. Euskal Herriko energia komunitatearen sarean sartzearen aldeko bozkak, hau batez, hau ere. 9. puntua, mozioa, maitxe koloretan, ekainak 28ko egunaren harira. Naia. Ekainaren 28ak LGTBIQ+ pertsonen eskubideen alde egindako borroka eta lortutako aurrerapenak gogorarazten dizkigu.
Aldi berean, oraindik ere sexu orientazioagatik, genero identitateagatik edo genero adierazpenagatik diskriminazioa, bazterketa eta indarkeria pairatzen dituzten pertsonak badaudela oroitarazten digu. Horregatik, ezinbestekoa da berdintasunaren, askatasunaren eta aniztasunaren aldeko konpromisoa berritza. Mutrikuko udalak herri inklusibo, bidezko eta askearen aldeko apustua berresten du. Azken urteotan, hainbat urrats egin dira norabide horretan. Hezkidetza programa garatu dira herriko ikastetxeekin elkarlanean, LGTBIQ+ errealitatearen inguruko diagnostikoa abiatu da, lotune bezalako sentsibilizazio eta topaketa ekimenak sustatu dira, berdintasun teknikariaren figura txertatu da udal egituran, eta udalaren plan, protokolo eta jardunetan sexu eta genero aniztasunaren ikuspegia txertatzen ari da. Horregatik, Mutrikuko udalak LGTBIQ+ pertsona guztiei babesa, aitortza eta elkartasuna adierazten die. Gaitzetxe egiten ditu LGTBIQ+ fobiaren adierazpen guztiak, baita edozein diskriminazio, gorroto diskurtso edo indarkeria ere. Berdintasunaren eta sexu zein genero aniztasunaren aldeko politikak garatzen eta indartzen jarraitzeko konpromisoa berresten du. Hezkuntzaren, sentsibilizazioaren eta prebentzioaren bidez, errespetuan, askatasunean eta berdintasunean oinarritutako bizikidetza sustatzen jarraituko du. Aniztasuna gure herriaren aberastasuna da. Horregatik, pertsona guztiek beren nortasuna, identitatea eta maitasuna askatasunez bizi ahal izango dituzten herria eraikitzen jarraituko dugu. Oso ondo, eskerrik asko. Jon? Bai, esan inoiz baino beharrezkoagoa diala giza eskubideen defentsan, aniztasunaren aitorpena eta diskriminazio guztiei aurre egiteko politikak eta ekimenak. Muturreko diskursoak eta eskuin miturraren gorakadak sekulako atzera pausua suposatzen ari dela. Eskubideak, giza eskubideak asko kostatzen dela lortzea, eta pentsatzen du betirako diala, baina betirako ez dira. Uste duguna baino errazo galtzen dira, lortutako aurrera pausu eta eskubide horrek. Eta, honek eskatzen dugu etengabeko lan bat, sentsibilizazioan eta badanok elkarrekin eskubide hauek eta aniztasun hau aitortu eta honen aldeko politikak eta ekimena martxan jartzea. Orduan, guk guztiz bat eitzen dugu mozioekin eta balde. Oso ondo, Inigo? Bai, guk ere, baitxare, gure baikortasun eta gure babes osoa mozio honi, tamalez oraindikan gero eta garrantzi gehiago daka onalako aldarrikapenak, ondo jasotzen duen bezala, bere testuan ondo jasotzen duen bezala, Jonek aipatu du, tamalez gauzela hurbiltzen garai nahiko ilunetara. Ez arlo hontan modu oso nabarmen baten, eta beste arlotan baita ere. Beraz, azkenean jasotzen den bezala, aniztasuna gure herriaren aberastasuna da, eta horregatik borrokatu aniztasuna defendatzeko horre hon behar gara, babesten eta borrokatzen. Oso ondo, bozkatu engo dugu orduan. Maitxe koloretan mozioaren aldeko bozkak, hau batez. Aurrengo mozioa. Foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena direla eta. Hemen irakurri aurretik esan nahi dut, beste herri askotan bezala, EAJak eta EH Bilduk elkarrekin sartu deula mozioa, hala adostu gendun, eta elkarrekin sartutakoa dela. Saioak irakurriko dugu. 2026. urteak garrantzi historiko eta politiko berezia du Euskal Herriarentzat. Izan ere, beste zenbait mugarriren artean, hala nola Eusko Jaurlaritza eratu zela 80 urte betetzen dira, aurten bi efemeride nagusi ditugu. Batetik, 1876ko uztailaren 21eko foruen abolizioaren 150. urteurrena. Eta bestetik, 1976an Bergaran bildu zen alkateen mugimenduaren 50. urteurrena. 1876ko uztailaren 21eko legeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru erregimenaren abolizioa ekarri zuen, bigarren karlistadaren amaieraren testu inguruan. Nafarroa garaiaren kasuan, foru araubidearen eraldaketa eta burujabetza instituzionalaren murrizketa sakona lehenago gertatu zen. 1851ko
lege hitzartuaren bidez, lehen karlistadaren ondoren. Lehenago, 1789-1790 urteen artean, Frantziako iraultzaren eskutik Lapurdi Nafarroa Beherea eta Zuberoako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa gertatu zen. Hiru prozesu horiek, bakoitza bere une historikoan eta bere berezitasunekin, Euskal Herriko lurraldeek mendeetan garatutako instituzio, eskubide historiko eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa ekarri zuten. Erabaki haiek herri borondatearen gainetik ezarri ziren, eta ondorio sakonak izan zituzten Euskal Herriaren egituraketa instituzionalean, lurralde artikulazioan eta autogobernuan. 1876ko abolizio hartatik mende bat geroago, 1976ko uztailaren 21ean, frankismoaren amaieraren testuinguruan eta trantsizio politikoaren atarian, Euskal Herriko hainbat udal ordezkari Bergaran bildu ziren. Alkateen mugimendu hark, foruen abolizioaren mendeurrena baliatu zuen Euskal Herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoak, udal tradizio demokratikoa eta autogobernurako nahia aldarrikatzeko. 1976ko adierazpen hartan jasotako espirituak gaurkotasun osoa du oraindik ere. Izan ere, udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten egunkizun politiko eta instituzionala funtsezkoa izan da, eta gaur egun ere udal erakundeek herritarren borondate demokratikoaren adierazpide hurbilena izaten jarraitzen dute. Bergaran izan ziren alkateek eta zinegotziek aitortu zuten ez hitzaiela xamurra gertatu herriaren nahia eta erabakia ulertu eta argitara ematean bere engain hartu zuten erantzunkizuna betetzea. Hala ere, haiek uste zuten heldu zela garaia argi eta garbi adierazteko herriaren eskubide politikoak iraungi ezinak eta ukaezinak direla. Auziaren benetako funtsa ez baitzegoen foraltasun zaharrean, eskubide historiko horiek eguneratzean baizik. Foruek adierazten zituzten subiranotasun eremuak Euskal Nazio ikuspegitik gaur egunera eta etorkizunera proiektatzean alegia. Orduan bezala, bizi dugun egoera honetan ere, desafio berriei ekin beharrez aurkitzen gara. Eta argi aldarrikatu nahi dugu, etorkizuneko gizarte erronkei erantzun baikor bat eman ahal izateko, Euskal Herritarron ahotsak bere lekua behar duela, hitzaren eta erabakiaren jabe behar dugula izan. Oso garrantzitsua da une hau hartu behar ditugun erabakietan asmatzeko. Erantzukidetasun politiko eta sozialaren garaia da. Gure herria eta bere jendea aurrera ateratzeko ordua, garapen ekonomikoa, gizarte justizia eta subiranotasun politikoa oinarritzat hartuta. Erronka horiei guzti ezin zaie behar bezala erantzun eskumen mugatuekin. Gaurko auziek gaurko tresnak eskatzen dituzte, eta Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza handiagoa behar ditu bere etorkizuna bere herritarren borondate demokratikoaren arabera antolatzeko. Horregatik, oroimen historikoaren aitortzak gaur egungo autogobernuaren inguruko eztabaida politiko eta instituzionala elikatu behar du. Horregatik guztiagatik Bergarako udalbatzak honako hau erabaki du. Erabakiak. Lehena, Bergarako udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50, mutriko esango da. Barkatu, Horregatik guztiagatik Mutrikuko udalbatzak honako hau erabaki du. Lehena, Mutrikuko udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50. urteurrenaren eta foruen abolizioaren 150. urteurrenaren oroitzapenarekin, eta bi efemeredi horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du. Bigarrena, udal honek aitortzen du Lapurdi Nafarroa Beherea eta Zuberoako Euskal Lurraldean eskubide historikoen abolizioa Frantziako iraultzarekin gertatu zela 1789 eta 1790 artean. Horrez gain, aitortzen du 1851an Nafarroa garaian eta 1876an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako foru erregimenaren murrizketa eta abolizio prozesuek Euskal Lurraldeen jatorrizko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera ekarri zutela. Era berean, aldarrikatzen du eskubide horiek ez direla iraungi, ez da herri borondate demokratikoaren ordez kanpoko erabakiz deuseztu ere. Hirugarrena. Udal honek berresten du Euskal Herria Europako herri guztien artean berezko nortasuna eta nazioa izaera duen herria dela, historia, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordailu, bi estatutan kokatuta,
eta gaur egun 3 eremu juridiko politiko ezberdinetan antolatuta dauden 7 lurraldeetan duela bere leku geografikoa, eta euskal nazioa osatzen duten herritarrek dutela beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. Laugarrena, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea, eta horretarako Euskal Herriko lurraldeen eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea gaur egungo behar demokratiko sozial eta instituzionaletara egokituz. Bosgarrena, udal honek aitortzen du udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun erabakigarria, bereziki foru tradizioan, udal demokrazian eta herri ordezkaritzan, eta konpromisoa hartzen du etorkizunean ere Euskal Herriaren eraikuntza demokratikoan erakunde demokratikoen rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena. Eta 6. Udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 19an Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko instituzionalen helburuarekin. Alkateen mugimendua gogoraratzeko, 1976ko udal ordezkarien ekarpena aitortzeko eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Bale, saioa barkatu, neure akatsa izan da ez zuzentzia hori. Jon? Bai. Esan guretzako, esan duen bezala, elkarrekin aurkeztu dugun eta bi alderdixok adostu dugun mozio bada. Guretzako bi urte urrendia oso garrantzitsuak, bada foru aboluzioa. Bigarren Gerra Karlisten ondoren Euskal Lurraldei zigor moduan izan zen, Gerra Karlistetan izandako posizionamentua dela eta ez dela zigor moduan aplikatu eta foruen deuseztatzea izan zen horren erantzuna. Ordura arte, mende eta mende luzetan zehar, gure herriak bizi genituen eskubideak eta gure autogobernurako legeak eta hori guztia bertan bera geratu zen. Eta hori dela 50 urte, justo 76an frankismo bukaeran, oraindikan demokrazia jaiatu gabe, oraindikan lehenengo autoeskunde demokratikoak egin aurretik, alkate talde bat, eta alkate talde esaten dut, frankismoko alkate talde bat, baina frankismo bukaeran eman zian lege aldaketa batzuk, eta hor alkateen aukeraketan sartu zen aldaketa batzuk, eta hor bazagoan alkate batzuk elegidos por tercio familiar edo esaten zana, eta hor alkate batzuk aukeratuak izan zian herriko elkarten ordezkari moduan, edo guraso elkarte moduan, edo herriko lako jende, ez frankismoa zuzenean atzaparrekin ipinitzakoak, baizik eta herriko sensibilidade baten ordezkari moduan edo aukeratuak izan zian hainbat alkate. Ez demokratikoak, zan dut zela hauteskundeak aurretik, frankismo gara izan zen, baina beste modu batea bintzat aukeratutako alkate batzuk egon zian, 76an aukeratuak izan zianak. Horrek albideratu zoan, berakundetan egotia ikusitza frankismo bokatzen ari zala, horlako, berriz ere sentimentu nazional bat, eta gure askatasunak berriz ere herri bezala aldarrikatzeko borondate bat edo gogo bat sortu zen, eta hor, Bergaran ekitaldi bat ditu zen, eta hainbat herritako alkatek parte hartu zeuen, Mutrikuko udaleko ordezkariren batek ere, ez dakizien, juntzan, egizetan Mutrikuko udalan ordezkari, baina Mutrikuko ordezkaritza bat egon zanen, udaleko ordezkaritza bat, eta izan zen ekitaldi garrantzitsu bat esateko beste 40 urteko frankismoa eta gerra zibilaren ondoren, amendu herri bat, oraindikan herri nortasun bat mantentzen doana, askatasuneko gogoa daukana eta gure eskubideak aldarrikatzen dituguna, ez? Hori izan zen, 40 urteko frankismoaren iluntasun horretan, argi pitz bat, gero albideratu zuena, lehenengo hauteskunde ondoren, hemen demokrazia sakontzea, trantsizio prozesu bat eitzea, eta gure herrian autogobernua eta eraikitze instituzional hori gauzatu ahal izatea. Beraz, guretzako oso importantia dira bi urte urren edo gertara hauek, esan bertan egongo gela, modu batera edo bestela gure alderdiko ordezkariak ere, eta noski, gukera aurkeztu den momentuan, guztiz alde oso gauzela. Ondo, eskerrik asko, azalpen da nahi txion, geu ere bertan egongo gea. Nigo? Bai, gu gure partetikan, hasteko gure errespetu osoa, bai mozioan agertzen den testuingueraketari, eta baita mozioan jasotzen diren helburuei. Eta azaltzen den bilakaera guzti hori. Bai mozioak eta gero Jonek osatu duen bilakaera horri.
ikusten duguna da, dakala kutsu politiko nabarmen bat, eta errespetutikan, guk erabakitzen dugu, gutako bakoitzai, mozioarikena eta mozioan eskatzen den gauzekin bat egiteko, eta batzeko, hor dagoan deialdiari. Guk talde bezala hemen abstenitu ingo gara. Bale, oso ondo. Bueno, bozketa jungo geha. Foruen abolizioaren 150. urte hurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urte hurrena direla eta mozioaren aldeko bozkak. Abstentzioak eta kontrakoik ez do. Bale. Bueno, azkenengo puntoa guaz, zerreguak eta galderak. Segundu bate, favorez. Bale. Eta, neu hasiko nahi, suposatzet beste batzuk ere eukiko duela zehose esateko. UEB bat Azkiaga eremua. Azkenengo astian, hainbat idatzi, mezu, bideo eta abar publikatu gai honekin, eta hemendik erantzun nahi dut. Batetik, EAJak bere idatzia publikatu zoan, eta nik neu lehenengo pertsonan eman nion erantzuna, eta horrekin nahikoa dela iruritzezat. Baina arrezkeo, irainak, gizurrak eta zikin keixak publikatuta ikusi ditut, eta horri lotuta dijoan ere azalpena. Gaixa testu inguruan kokatzeko, batez ere plenua ikusten dozenak zertaz ari gehan jakitzeko, eremu hortako historiko baten behar dut. Eta hortako bai 3 alderdixon posizioak agertuko diala, aktetan ikusi dituten datuak eta posizioak. Oan dala 20 urteko kontuakin hasiko nahi. 2006ko gure arau ordezkoen berri ikuspeneko Azkiagako fitxa irakurtzen badeu, ez dut fitxa oso irakurriko, 3 datu garrantzitsua agertzen dira. Bat, bila izarria eraikina finkatzea eta ostalaritza erabilera gisa birgaitzea. Bila izarria marzoetxia bezala ezagutzen deuna da. Bigarrena, eremuko kalifikazio orokorra, bizitegi erabilerako eremua. Eta hirugarrena, eraikuntza aprobetxamendurako baldintzen barruan, beste hainbaten artean, 52 etxe bizitza. Fitxa honi jarraituz, 2008ko iraieko 19ko ezoiko pleno baten, eremu hontako plan bereziari behin betiko onarpena ematentzako. EAJaren aldeko 7 bozkekin, EAren abstentzio batekin, eta nire harridurarako berdien 2 abstentziokin. Garai horretan ezker abertzailea ilegalizatuta zauela ere esan nahi dut. Pleno hortan erreferentzia etxenzako aurreko eguneko, hau da, iraiaren 18ko hirigintza batzordeari. Nun, hirigintza teknikariaren txostena aurkezten den. Hurrengo eguneko plenuan, 19koan, kontutan hartzen da hirigintza batzordiak emandako aldeko irizpena. Kasualidadez, 2/2006 lurzoro legia, eraikitzako etxe bizitzen 100% babestutako eta tasatutako etxe bizitzak ahalbideratzen doana, madrazo legea bezala ezautzen dena, 2006ko iraiaren 20an jarri zan indarrian, eta lege honek 2 urteko epia eman zoan aurretik zozen proiektuak behin-behineko onarpena emateko, espazakuen ematen, legera egokitzu biharko zialako eta lehen esan deten bezala babestutako etxiak eraiki biharko zialako. Epe hori, hain zuzene, 2008ko iraiaren 20an amaitzen zen. Eta fetxak ondo aztertzen baditzugu, iraiaren 18an batzordia, 19an ezoiko plenua eta 20an epia bukatu. Oda, bezperan onartu zen. Da, onartu zian, 52 etxe bizitza libre eta hotel bat eraikitzia. Hemen hasten da, 20 urte behan duo, Mutrikuko natur taldiak guri leporatzen diguten pelotazo urbanistikoa. Herriratutako idatzixan, lehen aipatu duten idatzi hortan, jarri noan bezala hemen hasten dira, proiektu hau aurrea eramateko nahi hortan aldaketak, hobekuntza proposamenak. Eta urte luzetan jungo dira proposamenak etxen, aldaketak,
jira eta buelta pixkat berdinai. Gauza batzuk atea ditut aktetatik eta horrek igual nahi ditute azpimarratu. Legealdia aldatzen da, 2011-15 bildu udal gobernuan zauala datu interesgarri bat do. 2015ko apirilaren 30an burututako plenuan, eremu honi lotutako hitzarmenari behin betiko onarpena ematentzako. Suposatzet horren aurretikan 1000 batzorde intziala. Aldaketa nagusiak eraikinak bata bestian onduan 3000 metro karratuko espazio libre bat eta 1000 metroko antzoki batekin eta igogailu bat Jose Maria Altzibarrekin lotzeko. Udal batza hontan ere ez do alderdien adostasunik, oposizioko bi alderdisa kontra doz, berdien abstentzioa do berriz ere, baina onartzen da gehiengoa zabalako momentuan. Hurrengo legealdian, EAJ berriz udal gobernuan, hitzarmenian jasotzen doana ez da gauzatzen, adostasunik ez zabalako, logikua. Legealdi hortako hirigintza batzordetan, gaixa 2016ko bi batzordetan agertzen da, 16an ere bai, maiatzaren 27an, eta danetan antzerako aipamenak etxen dira. Antzokisa bai ala ez, marzo etxia bota ala ez, babesik ez dakala, udalak babestu beharko leukela. 2017ko hontan berdiak parki eta igogailua defendatzen dugu. Marzo etxearen jabeekin desadostasunak ere badoz, eta honek ez dugu erresten proiektua aurre ateatzea. 2018ko azaruaren 26an hitzarmenian jasotakoari buruz hitz egiten da, batzorde baten, itxuraz promotoriak berriz aurrea itxeko asmoakin agertzen dalako. Baina ez da beste aurrera pasoik ematen, hitzarmenak laburteko iraupena zakanez, indargabetuta gelditzen da. Berriz, legealdi aldaketan 2019-23 EH Bildu gobernuan dauala, 2020ko ekainaren bateko hirigintza batzordean kontzertazio hitzarmen bat proposatzen dugu aurreko lurjabiak. Eta batzorde hortan gaiari buruzko eztabaida ematen da. Bertan galdetzen da, ia ze arau dozen indarrian eremu hori aurre eramateko, eta arkitektuak esaten dugu, plana onartutako garai hortakoak, hau da, 2008koak. Beste zinegotzi batek esateu, aurreko legaldian hainbat proposamen aintziala, eta guztiak atzera bota ziala, baina posten dala, promotorian aldetik eta udalan aldetikan zehose badaualako eremu degradatu hori duintzeko. 2020an, uztailaren 13an hirigintza batzordean, alderdi bakoitzak bere proposamenak etxen ditu. EAJak eraikigarritasuna jaistia. Berdiak, helburu nagusia, zuhaitzak eta ingurua babestia izan behar dela. Lur azpiko aparkalekua agertzen da, lur azpiko aparkalekuarekin zalantzak agertzen ditu, tokirik egokiena ez dalako, edo aparkaleku biharrik ez daualako. Marzo etxearen balio azpimarratzen dugu. EH Bilduk aparkaleku biharra badauala, eraikina altu eixa izan leikela, eta beste aukera batzuk aztertzia ere ondo legokela. Parte hartze prozesu bat ere planteatzen da. Arkitektuak batzorde askotan, behin da berriz esaten deu, promotoriak baditxule eskubide batzuk, eta udalak aldiola eskatu, baina promotoria aldala ukatu. Lur jabiak eremua saltzeko asmoa duela ere agertzen da, eta udalarentzat ze kostu eukiko doan ere jartzen da mai gainean. Parte hartze prozesu horri hasiera emateko, 2020ko urriaren 19an egindako ez-ohiko hirigintza batzordean, alderdi bakoitzaren proposamenak agertzen dira. Eta berriz ere nere harridurarako ez do parkeik. Akta oso luzea da, eta 3 puntutan banatzen da. 3 alderdixon posizioak, promotorian borondatia, eta udalaren postura zehazteko parte hartzea abiatzea. Irakurriko dut 3 alderdixon proposamenak. 2020ko urriaren 19. EH Bilduk, eraikigarritasuna mantendu. Izarria etxia kentzia, marzo etxia kentzia, eta herri onura batzuk ateatzia. Hala nola, igogailua, estalpia, lur azpiko aparkalekuak, eta erabilera sozialeko etxebizitzaren bat. EAJak, eraikigarritasuna jaitsi, izarria etxia mantendu, baina egoerak botatzi eskatzen badeu, onartuko deuela.
eta herri onura batzuk kentzia eraikinaren volumena txikitzeko, baina igogailua mantentzeko asmoa. Berdiak eta independientiak. Plan berezian jasotakoa betetzearen alde dagoela. Hau da, eremua bi eraikinetan gauzatzea. Zuhaitz gehienak mantentzea, iturria berreskuratzea eta izarria etxeari hotel erabilera ematea. Bueno, argi do azkenian ez dela parte hartze prozesua aurrera eramaten. Legaldi hortan, 1923an eremua garatzeko biharrezkoak dian tramitiak burutzen hasi izan Lurjabia. Kontzertazio junta eratzen da eta tasa batzuk ordaintzen hasten da. Leporatu zaku eskutuan gabiltzela. Zer dakau guk eskutatzeko? Legaldi hontan ator. 2023-27. 2023ko maiatzaren 8ko hirigintza batzordean urbanizazio proiektuaren hasierako onarpena. Izarria etxea bertan laga, zuhaitz batzuk mantendu eta beste batzuk landatuko direla. 2024ko uztailaren 15ko hirigintza batzordean urbanizazio proiektuaren behin betiko onarpena. Hasierako onarpenai jarritxako alegazioak ez diala onartu, eta horrein leikela behin betiko onarpenakin. Irizgarritxasun aldaketa batzuk egin behar diala, urkonsortzioak era aldaketa txiki batzuk eskatu ditu, eta zuhaitze dagokionez, dekretua 57 zuhaitz egotea eskatzen doala. Oain, babestuta gelditzen dian, eta landatu behar dian danen artian. 2024ko azaruan, 25an, hirigintza batzordia. Urbanizazio proiektuaren behin betiko onarpena. Plan bereziak gaur egun dauden eraikinak bila izarria izan ezik antolamenduz kanpo uzten ditu, beraz, eraitsi behar dira. Plan berezian zehaztutako 4 metroko espaloiak mantendu behar dira. Zonakatze xeatua o pormenorizada esaten dan hori errespetatzeko. Hori dela eta, zuhaitzek babes bereziko mailarik ez dutela kontutan hartuta, plan bereziak antolatutako espaloiak gauzatu beharko dira. Horretako, ahalik eta zuhaitz gehien mantentzea saiatuko da. Proiektuak errepide sailaren oniritzia ere badakala azaltzen da. Arkitektuak urbanizazio proiektuaren hasierako onarpenak izan ditun alegazioaren berri ematen deu, eta beak eindako txosten batekin alegazioak ez onartzea proposatzen deu, eta hala erabakitzen da. Berdietako kidiak galdetzen deue ia urbanizazio proiektua onartuta, etorkizunea beira ia aldaketak etxia ukatzen doan, eta arkitektuak ezezkoa erantzutzeu. Esan ez, honekin bakarrikan tramitazio danak amaitxutzat ematen diala, eta eraizpenerako baimenak bakarri faltako ziala. Hau beste batzorde baten ere aipatzen deue. Horrez gain, 2025ko maiatzaren 21an, oraindela gitxi arte izan dan Lurjabiakin eindako bileraren berri eman zakuen da nahi. Eta beak aldaketa batzuk eitzeko prestutasuna agertu zoan. 2026ko martxoko 30ko birparzelazio azerako onarperaren arira egindako bilera telematiko baten, berriro azaldu zakuen gure naixa eta baezkotan gelditu zian. Apirilaren 23an egin gendun gure arteko bilera, geure posizioak argitzeko eta jabei berriro erakusteko. Geroa, handik itxira, proiektuak jabe berria duela jakinarazten digute. Eta jabe berri honek proiektuan martxan jartzeko eremua garbitzia erabakitzen du, eta horretarako eraisteko onartuta ditun zuhaitzak eta eraikinak eraisten hasten da. Hemendo, nere akatz bakarra, akatza izan baleike. Eta ez diot esaten, oposiziako bi alderdixei ez dixuet hori komunikatzen, garbiketakin astea dijoa zela. Nik bezperan jakitzen dut. Egixe esan, ez noan espero zuhaitzak botatzen hasiko ziala. Eta egun hortan eindako tokiko gobernu bileran ez dut komunikatzen. Hori da, neri aurpegiratu altzaten gauza bakarra. Eta hemen onartzen dut, badakizue transparentia nahiela, geixei alkatia izateko, da argi utzi nahi dut, eskutuan eta azpijokotan ez nahiela sekula ibili eta ez nahiela ibiliko. Bueno, hau gaur komunikatzaizuet. Promotore berrixakin egin dugu bilera, jundan hastian.
Oain eremua garbitzuko deue, eta irailean harremanetan jarriko gea, berriz beakin, proiektua aurrera eramateko asmoekin. Beak ere aldaketak egin nahi ditzu. Mai baten inguruan jarri, eta onurak eta kaltiak aztertu, eta guztion artean aurre egingo dugu. Ta argi euki, edozein bide, zirrikitsu topatzen badeu, babestutako etxe bizitzak eitzeko aurre egingo deula. Baina ez inok esan digulako, Hori dalako gure politikia. Da azkeneko bileran ere esanoan. Baina hortako, plan bereziaren aldaketa bat egin behar da. Bai ala bai. Eta aldaketa hori etxeko, promotoria ere ados egon behar da. Eta akordio batea jo behar gara non artean. Bestela, jaidakau. Bueno, errespetu faltak espero ez izatia barretxuak, Vale. Piskat historikoa amaitxuta, jarraitzat. Badakigu askotan politikia zikina dala, eta telebista biztutziakin nahikoa da horrekin konturatzeko. Baina mutrikun, gure artean, hola. Hasieran esan dut, irainak, gizurrak, zikin keixak publikatu diala gure kontra, eta honek, mutrikuko natur taldearen eskutik, eta talde hortako pertsona baten eskutik publikatu dira. Bat, EH Bildu, Espainiako alderdi ultra-eskuindar batek bezala jokatu doala, minduta gozelako alegazioa jarri dauelako. Alderdi ultraeskuindar hori, ultraeskuindarra da antidemokratikoa dalako. Da guri leporatzia antidemokratikoa gehala, da iraina, da zikina eta da gizurra. Alderdi antidemokratikoak ez ditxue demokrazian oinarritzen dian jokabideak onartzen. Eta proiektu baten kontra dozenian, gizurrak erabiltzen ditxue beurak nahi deuena lortzeko. Ez da gure kasua, igual bai beste batzuna. 2. Tramitazio ilegala dela irakurri deu. Arkitektua aholkularixak tramitatu zoalako proiektua. Palmondo, Komenduko etxiak, Goiko Arba, Arrasate, Pinastei eta Mendixa bezala. Baina hemen ez da egon pelotazo urbanistikoik. 3. Hau literalki irakurtzen dut. Eta etxeak egitekotan, parentesi artean guk parkea nahi dugu, etxe bizitzen 140 tasatuak eta VPO izan beharko ziren, parentesi artean arartekoa. Ez, hauek gizurra da. Lehen esan deten bezala, plan berezisa aldatzen bada, orduan bai. 3. puntu honekin lotuta beste harridura bat. Podemos Gipuzkoa, o Podemos Gipuzkoa, nik izango neuke igual Gipuzkoa, mutrikuko natur taldean eskutik babes ofizialeko etxiak eskatzen. Gaine espainol utzian, horretxio Gipuzkoa, zekin. Mutriku baten, espainol utzian, gitxienez azpititulua jarri, gitxienez. Eta parkia, non gelditzu da parkia? Eta pelotazo urbanistikoa. Pelotazo urbanistikoa termino despektibo honek 4 puntu garrantzitsu barnebiltzen ditu. Bat, lurzoruaren rekalifikazioa. 2, espekulazio urbanistikoa. 3, onura pribatu handixak interes publikoaren kaltetan. Eta 4, eta gehienetan ustelkeria edo mesede tratuen susmoak. Hortxe ustet. Hau da guri leporatzen zakuna. Irainak, gizurrak eta zikin keixak. Amaitzeko, oan bai. Mutrikoko naturtaldean hitzak diario Baskon. La autorización de talar los grandes árboles no es casual. El ayuntamiento tiene que renovar las normas subsidiarias que llevan vigentes 19 años y ello implica poner en marcha un proceso participativo en el que la ciudadanía, sin duda, abogaría por pedir al ayuntamiento que comprara la parcela de Askiaga para dotar a la localidad de un gran parque. Afirmazio kategorikua. Tegu bilurra parte hartze prozesuai, noiztik. Lehen esan deten bezala, irailean promotoriakin jarriko gea eremua aztertzen, eta orduan, eta espero danon adostasun eukitzia, parte hartze prozesua martxan jarriko dugu. Arauen berrikusketiai zain egon gabe.
Eta bitxartean, bagu jarraitzuko deu geuriakin. Metek motrik eremuan babestutako eta tasatutako etxe bizitzak eingo dira. Eta jaurlaritzakin hitzarmena sinatuko deu, komenduan eta beste bigunetan gaztientzako batez ere zuzkidura etxiak eraikitzeko. Eskerrik asko. Zeuen txandia. Jon? Bai, bueno. Gauza asko esan duzu, eta gauza asko erantzun alko nuke, baina ja danak ere ez dakat buruan, ez dakat diskurso idatzi bat nahi erantzuteko, orduan, saiatuko naiz gauza batzuk behintzat erantzutzen da gauza batzuk behintzat argitzen. Aldan neurri zen, da gauza asko, gehatuko dira bidean, erantzun gabe, baina, saiatuko naiz aber kapaz nahien gauzak ideiak behintzat ordenatzeko. Bat, esan aurreko, egunean zuaitzak eta botatzen hasi zian, makinak lanien hasi zianean guk sorpresa handiz, eta harridura handiz hartu gendula, gaina bideoak zabaldu zian zeitzuan, eta arbola handi horre botatzea, jakin da arbola bat bota behar zala, hori bazakigun, espaloia itxeko eta bidea zabaltzeko arbola bakar bat bota behar zala, hori beti jakin izan deu, baina gero gisa da, espero ez tesunean jakin gabe obrak azta ez gozen, eta imagen hori ikustia, eta hori, jakin gabe zer digozen etxeare, lehenengo impactua handiz izan zala, eta harrapatu zigula da noi, nik uste dut, beze ustian, eta hortik etorren lehenengo nerviosismoa, gaina, WhatsApp bidez galdetu gendun, haberze obra behin menen moen zan, edo beste hori, erantzun ez gendun jaso, eta, guk hori idatzi bat atea gendun. Bai, baina hori dana 2 ordu, Bai, 2 ordu ezien izan, baina, bai, arratzalde hortan. Garbine egitena esan da, gure eta zeuk onartu duzu, zure akatz bakarra edo zure akatza izan dela hori zen, informazioa izan duela eman, eta gu hortik mindu ginen, goizeko 8etan eukidegu udaletxean batzar bat, eta horre ezaku informatu, ez dakau berririkan gu gozen, apirileko batzar hori eukigendulako, eremu hortan zerrein, eta lur jabiak egon sinatela, eta proposamen bat ekarriko zola udaletxea batzordean lantzeko, eta gu gozen proposamen horren zain, berze etortzen den, jakin da gauzak ez dira errazak, eta hor proposamen aldaketak etxia ez dela erraza. Baina, gu gabiz beti albaldin badazo zer, aukera desberdinak aztertu, ia posible dan, oin plantatuta dagoen baina, egokixau etxia, herrixan onurako hori da gure plantamentua. Ez gauzein posibilea plantatzea, bizik eta ia posible dana aukera desberdinak aztertu, eta gaur egun onartuta dagoena baina, ze egokixaua onartzea dan onartean. Hori da gure plantamentua, ez gauza irrealak edo gauza fantasiosoak, ez dugu hori plantatzen. Eta gozen, hola geratu ginelako, proposamen batek arreko zakuela lantalde horta, batzorde horta, danon artean lantzeko, eta gu horren zain gozen, maiatuko da, ekarreko digute, eta hori karri gabe, ikustia, eskabadorak ez dira lanea, zoitza gotatzen da hori, sekulako impactu izan zen, hori izan zen, osako idatza, hortikan izan zen. Eta izan zen gu, desde luego, desmarkatzen geha guztiz, pelotazo urbanistiko, irregulidade administratibo, eta olako akusazio guztitatikan. Gure kritika alde izan, politikoa, beti, eta esan izun, zuk ere gure idatzia atake personal bat bezala hartu zen duen, esan izun WhatsAppez, gure asmo ezala, eta nik uste dut zure pertsonan ez gehala zure pertsona deskalifikatzen edo sartzen, baizik eta zure alkate moduan, alkatia zea, zure alkato jardunian kritikatzen deula posizio batzuk. Minutzeko hori zilegia dela, da, zure alkate jardunian kritikatzea, zure posizio batzuk, edo ez posizio batzuk, edo, hori ez da berdina, zu pertsona bezala deskalifikatzea, edo hori, nik uste desberdindu behar dira. Mintzen dizula, alkate garenean, edo zein negotzi kritikak dano mintzen digu, eta normala da, eta zilegia da. Baina gu ez geha jun, sekula, pertsona bezala mina etxea, edo deskalifikatzea, baizik eta alkate moruan, zure erabakizak edo zure jarduna kritikatzea edo gure perspektiban jartzea. Hori da, nahi dutela azaldu. Orduan guk ez dugu inolako irregularidade administratiboik edo inolako pelotazoik ikusten. Hori garbi nahi dut azaldu, zela gure kritikak ez dira hortikan indikainoa. Eta nik uste hori argi utzi dutela, Bai, horretxikan. Baina, berrez azpen martzen dut gure hautan ere eoteko. Gero historiko etxena zaten baldin baga, historikoa da, hainbeste gauza ondia, eta aldia gauza batzuk esan, da beste gauza batzuk ez esan, eta horrek eramateu interpretazio batea edo bestea. Eta historikoa zizia puntu baten da atze hori algia jun. Eta egisa da, bere momentuan, gudal gobernuan gozenean, hor ordenazio bat onartu zana, gaur egun indarrian dauana, eta hor zean bi etxe bizitza bloke, 2 marzo mantendu, eta 2 marzo erekin anexo bat etxen zan, eta hotel jarduera bat, eta bar. Hori ala da, baina ezan momentu hartan eremu horri kalifikazio urbanistiko hori eman, egin zan ezan ordenazio bat. Bere kalifikazio urbanistikoa edo bere volumenak eta bere aprobetxamentuak eta hori aurretikan onartutazo zen eremu hortarako. Orduan izan ezan onartutazo zen volumenak eta eraiki gartuesunak eta hori ordenatu egin zan.
Eta beti esatu PNV zagoan eta gu ilegalizatuta gozen. Eta hori behin baina goizotan pleno hontan esan dizut, segun zer esaten duen, zela esaten deun, guk ez dagoa lordurek, baina ez. Zuek ilegalizatuta egon ere, ointzen gozen bezala orduan kamarik ez dagoan eta esan grabatzen, eta ez testigantzaik, baina orduan ointzen jarretxa gozen berdin jartzen ginean, eta ez hori bakarkan, udal gobernuan sosten. Ilegalizatuta, baina gauza raro egitzen zian udaletxe hontan, eta udal gobernuan sosten. Bi kartera gestionatzen sosten. Garapen ekonomikoa markeltzan zinegotzia, eta hezkuntza izaskun osendelezan zinegotzia. Osa, sosten udal gobernu barruan geurekin, eta euskal kartasunakin, beste bi zinegotzi zen, eta dano gozen koalizio gobernu baten, ilegalizatuta, baina funtzionamentua bi batzorde zuzentzen zen duen, hemen jartzen zineten plenuetan da zuen iritziak ematen zuen da zuen boskak ematen zen duen, eta beti izaten duen bezala, mutriko izan zen herri bakarra, ilegalizatuta egon zanean ere, eta guk, gure partetik ilegalidade bat eginda, dietak ere gu bezala berdin kobratzen zen duena. Mutriko izan zen Euskal Herriko herri bakarra. Eta guk asumitzu gendun ilegalidade hori, eta gure ardura penala gure gaina altzen etorri. Baina hori mutrikun izan zen, daia honezko preskritxuta dut esaten gaur kamara horrian. Osea, esaten dezuena guk ez dakau inolako arduraik ez dakau, dakazuek gu ez dakau ardurak. Eta gaina, eremu horren ordenazio inzanean, zuek ere aldeko jarrerok izen duen. Osea, hori kulpia bat emate baldin badaka, da no dakau, baina esan edetena da. Orduan izan zen, eremu horrek zakan edifikabilitatea eta ordenatu, esan, etxe bizitza, osea, bloke bat ingo da hemen, bestia hemen, hemen hotela, osea, baina ez da hori guk ere bakin dundula horre, ez da izlako volumenak ematea, edo parke hori ez, hori izan, volumen bazakan, propietaixoak ere erosi zoanean, terreno horrek erosi zoanean, lehenengo terrenoak orduan erosi zoan, aprezio de, eso, pues de volumen, zakan, onartuta zakan volumenan arabera. Gero 2000 marzota, oin arte, aurreko urte arte, izan da, marzo familizana izan da. Eta gero gisa da, gauza asko aldia kontatu, eta gisa da, gora bera asko ondiala legislatura ezberdinetan. Eta oin dela bi legislatura gu gobernu egon ginean, da minoriza zakaun, eta nahi izan gendun plantamentu ezberdinak edo planteatu, eta etorri zan, orduko lur jabiak etorri zian, da plantamentu ezberdinak etorri zian. Plantamentu ezberdinak beti zian, zaban volumen errespetatuta, hori zalantzan jarri gabe, tetriza puzliain hori, edo bi blokeein, edo bloke bakarrain, edo hori, edo bestia, osea, altua guakein, lau piso beharnean 7 pisoein, edo 3 baina zabalagoa, edo parke txikixagoa, parke handixagoa, baina esan zalantzan jartzen, ornatuta zauan araudixagoa. Eta zan, tetriza, osea, puzlia zela antolatu. Orduan, hori da, eta ibili ginen, eta gizazan, ekartzen zigun proposamena, batzordean, eta niko hendekan, bestian, hotmailen nire korreguan behia honintzen da, plano bat edo agertu zaten, ordukoak historikoak, ez ditut barratu, eta bilak eta etzen dut agertzen zatzu, eta gisa da, zozen aukerak ikustutxa, onartuta dagoena niri egokizien irutzen zatela. Osea, bestiak zian, bai, bi blokein bernean bakarrean konzentratu, baina atzeratzen zen, txikori paketia, erdi zan, bazan sustatzekoa. Orduan, nik uste hori batzordean danok komentatu izan deula urte desberdinetan, igual batzuk esosten, baina batzuk urtia da batzagu, eta gozen batzuk, eta horredanak izan ditugu, gero honzan ere, zuen momentu baten, gobernuan, zuk izan dezu, gobernuan hotxenetan, hitzarme bat onartu izan duen, kafe antzoki bat etxeko, kafe antzoki hori ere, gero, gora berak lurrazpizan zan, esan egokiz ikusten, gora berak egon zian, zuek ere, guri leperatu diguzue zure erantzun hortan iritzez aldatu dugula, danok aldatzen dugu, portuen inguruan ere aldatu dugu, eta kafe antzoken inguruan zego proposatu zen, da zego ere gaur egun ez dezu defenditzen, osake... Eta zilegisa da, iritzisa aldatzia, eta idatzi hortan ere jarri noan, Baina, klaro, planteamentu batzuk onartzen dira testu inguru jakin baten, eta testu inguruak aldatzen dihoaz. Eta, klaro, oindela 20 edo 25 urte hartu zana, eta gaurko situazioak bestia berdinak. Orduan, errokatzia eta mantentzia ondela 25 urteko planteamentuak ere, igual ez da kanzentzu ikan, zeba, testu ingurua hainbeste aldatu da, ezkineak akordatzen nahi orduan, debateak beste batzuk zian. Eta, adibidez, debate bat zan, 2000 marzo, bota edo ez bota. Hori onda beti mai gainen onda. Eta esaten dugu, ez to legez babestuta, patrimoniotikan, orduan zue plantatzen duzun botatzia. Guk esaten genduen, ostras, zala herrixan garai hortako azkeneko bila bat gelditzen dana gaina gora honian zagoana, eta guretzako merezizuan la mantentzia bila hori, berdiak ere esaten zeuen 2000 marzo mantendu behar zala, eta horren aldeko postuen genduen. Egisa da orduan 2000 marzo familizan nazarra. Eta marzo familizak ezakan garbi zer egin nahi zoan. Ze egun baten etortzen zian, eta saldu nahi deuen, handikan 3 hilabete etortzen zian, eta ez du saldu nahi, balixo daka, sentimentala gure familizantzako, baina nahi dugu rentabilidad bat atea, edo zozen, ez gaberatzak, eta hau mantentzeko modu bat atea. Eta orduan, izan zen urtetako jun etorri, plantamentu bat bestiain, eurak ere zien aklaratzen, eta azkenein izan zen, bile hori mantendu eta nolabitzeko bideragarritasun bat eman, ze horrek ere sekulako reformia behar du, milioia gastatu behar dira, hori berritzen eta bar, eta nola.
Eta egisa da, testuinguru hartan, eta ni turismotzen egotzen nintzen orduan, 2003-2007an, Mutrikun, eta udalbatzako aktak ere idatzen badezu, gaia bateako da, Mutrikun ezakon hotel bat ere alojamentu turistiko, ezakon kanpinik eta beste izer. Ezaguan ez Arbe, ezaguan ez Aitzalde, ezaguan Zumalabe, ezaguan izer ere. Tinguruko ere guztietan, egisa zan, ezaguela turismo sektoria garatzen, hotelak eta zabaltzen, da Mutriku zauan geldituta atzea. Gaur egungo testuinguruakin, igual guztiz kontrakoa pentsatu aldeu, baina momentu hortan, aho batez eta turismo batzordian eta garapen ekonomiko batzordian beti behin da berzatetzen zen alojamentu turistikoen falta zakola, sekulako karentzia zakola, eta plantamentu ezberdina zen. Konbenduan ere plantatu zen hotel bat etxia o ez etxia, hori ere zankun aurrea, eta hau izan zen, aukera bat izan zen, ez udalak etxeko hotel bat, baina bertako familizai, bertako jabiai, ahalbideratzeko nolabitzeko rentabilidaten man, eurak patrimonio berritxu mantentzeko, nolabitzeko irtenbide bat. Orduan, eurekin adostu zen, eta plantamentua zen, 2 marzo, dakan estrukturan txikan eta tamaino txikan esan egokisa bertan barruan hotel bat etxia, dana bota eta dana berrixa, ikusten zelako patrimonialdik mantendu behar zela bere distribuzioak eta bere balore historikoa. Orduan plantetzen aldamenean edifizio anexo txiki batein, edifizio anexo txiki hortan logelak engozian, zubi txiki batekin batuta eta 2 marzo egon gozian bazukaldiak, jangelak, komedorak edo espazio komunak hotelekuak. Eta hori izan zen plantamentu bat. Horrek ez duena izan, hori ordenazioan onartu zen, ez duena izan sekula hotel hori ingo danikan. Lurjabiak ez badu nahi, ez da ingo. Baina, behintzat, lortu zen eraikin hori babestia. Kulturan patrimonioan egin duen konsultak, eraikin hau mantendu behar da edo ez merezidu eta erantzuna izan zen, kulturatikan, patrimotikoan idatziz, inziguna momentu hartan izan zen. Momentu honetan, ez dakau gaitxasunikan bila hori babesteko. Zeba, inbeste patrimonioak Euskal Herrian babestia merezidoana, eta horrez egulako urtietako prozedimentua eskatzen deu, eta oraindikan goz zaharra batikan, ez dakiz eman mende atziotikan goz erdiereko jaure gisa, barrokokoak ez dakiz goz babesten, eta hori egun ematen aiatuko zako turnua. Eta babestuko da, interesa badauka. Baina, oraindikan ez babestuta, eta udalen eskulagatzen deu, baina kriterixo bezala, gomendizio da, interes bat badakala eta gomendatzen du mantentzia. Hori izan zen, hori, ez egun obligatzen, baina bai gomendio bat mantentzeko. Ordu, bota alda, bai, alda bota. Guk beti ikusten deu, zala, azkeneko bila bat, patrimonialki bazakala interes bat, eta hola plantatu zen, testuinguru hartan. Zan den bezala, testuingurua guztiz aldatu da. Gora berazko ondia, gero esan dezu ere bai, Arabak onartu zianean, egun bat lehenu, justo madrazo legia onartuta 2 egun lehenuo, bai, eta egisa da, baina hori testuinguruan ipini behar da. Mutrikuko arauak, arau subizioak onartzia izaten da 8 urteko, bataz beste 8 urteko prozesu bat. Hau da, legislatura batez, gitxienez 2 legislatura, eta udal korporazio desberdinak, landu behar deue, da prozesu oso neketsua, oso urte luzea askotako hori. Eta gudak onartuta dakon arauak, hasi zian Euskal Herritarrok lehenengo aldiz udaletxe sartu zanean, legealdi hartan Goxausten paletaz alkatezala, hasi zian lantzen, egon zan, 4 urte lantzen, eta gero gu aiotu guinean, eta nuk uste paletas nio lehenu, ez dakit zian hasi. Total, paletasen legislatura guztia, eta gu aiotu guinean udaletxea, onartzia tokatu zakun. Aldaketa gutxi batzuk ene alizan gendun. Adibidez hor zen, bildun gara izan, eskala horretan gara izan, plantatzen zian 2 urbanizazio txaleta dozauak, eta hori kenduen gendun. Santa Batan bat, eta bestia hor Iriagirreko etxeatzean. Eta hori ez gendun ikusten, batzordean, legaldi aldaketan, sentzilea ezberdinak zozen, eta horrek kenduen gendun. Baina, geixena, errespetatu gendun, aurretik landuta zatorren, ez ginen hasi goitxura aldatzen, zera horrek urtin atzeapenak erreko zoan. Orduan, hor ere onartu gendun herriko arauak, danon adostasunakin hori ere izan behar da. Zer baten da PNV-na dela kulpia, PNV-zako alkatetan. Baina danon adostasunakin eta danon lanketan ondoren eta 2 legislaturaren lanketan ondoren onartu zen. Zer gertatzen zen? Eta Mutrikukin batea, garai hartan udaletxe asko zian, ia uran arau subsidiarioak amaitzen zozenak prozesua. Debaku ere bai, ustezumeiako ere bai, beste herri asko zian, sasoi berdinean, prozesu berdinean gotzen dira. 8 urteko prozesua. Eta ia justo, 8 urteko prozesua bezala, ia onartzea guazenean, madrazo leki etorri zen. Eta obligatzen zoan, hori zen, etxe bizta babestuak, tasatuak eta barretxia. Horrez suposatzen zoan, hankaz gora lagatzia, jartzia, 8 urteko prozesua, eta horra egokitzu behar baldin bazan, izango zen beste ez dakiz urtetako luzapena. Eta hori udaletxe guztiek, PNV-koak, HB-koak, edo danadalakoa sozialistak, udaletxe guztiek, prozesu hortan gozen, ja, amaitzerako fazien gozenak, inzaunazan agilizatu, onartu, legezarrea egokitzia, onartu zen, danakola izan zian, da erosan zen aldania, aldaketien goda. Zer gertatzen da, aldaketa hori, asko da bala luzatzen. Eta asko da luzatzen, eta guazkeneko, zenbat, 2, 3 legislaturatan gabiltzaten eguneratu behar dela. Eta prozesu hasteko.
gu 4 urtean egon ginean, ondela 2 legislatura, gobernuan, saiatu ginean, ezakagun gehixengoik, eta ezin izan gendun hasirein, zeba, ez gendun inolako babesik. Jakinda, prozesu luze badala, eta danon ekarpena biharrezkoa izango dela, ez dela alderdi bate bakargan bultzatu aldoan gauza bat. Aurreko legislaturan, maioria absolutazo zaka zuen, konpromiso hartu zuten, nengo zen duela, 4 urte pasatu zian, ezen duen egin. Legislatura enten ere, gehixongo absoluta dakazue, legislatura maitzen gozia, eta esatea zietxen. Orduan zaten duzuna, etxe bizitza publikoan aldeko konpromisoa dakazuela, eta zabiztela lanian, gure izan fabrikan, sekulako atzeapena dakanean, eta konbenduan etxe bizitza zuzkidurak etxe bizitza kengo dezula, hori gure proposamena dakanean, eta bueno, postutzen deula. Hori da, geure hauteskunde programan, zeuen... Zela ez duen? Aitor. A ber, utziko isau amaitzen da gero txandak. Aportau, zuzkidura etxe bizitza zertzien ezakizun ere. Hori, zertzean ere ezakizula, egisa data. Zero ez. A ber, ez gehaziko gola ez da baidan. Jon amaitxu eta gero bestiok hartuko dugu. Hori da, zuzkidura etxe bizitzak udaletxontanik esplikatu nire esan, zer zian, zeba, udaletxontan minok ezak izan zer zian zuzkidura etxe bizitzak. Eta hori gure programan eraman gendun, eta behin baino guztan plenu hontan esan dizuet, postutzen geha dela, udal gobernua bere indoalako, eta hori defendatu dezuela jaurlaritzen aurrean. Zu udal gobernua zuzte, guk oposizioan goz, eta orduan gure bilera horrietan ez gehalako konbidatuak izan ere, gero informatu gaituzue, ere mandezuela proiektua, asko jaurlaritza gondik ustuela, eta horra mauzte etxe bizitza nahi diala, ados. Baina ez teula izerrerein, hori geuk gure hauteskunde programan eramandako guzia da, eta zure gain hartu. Zeba, hor, zuen alderditxikan, hor alberge bat edo hotel bat proposatzen zen, eta hori 1000 aldiz eztabaidatu dugu. Eta, bueno, gu postutzen geha, momentu honetan, zuzkidura etxe bizitzak, gu proposatu bezala, hor egin nahi dialako. Baina, muturikun benetan etxe bizitza publikoan nahi baldin badien, arauen berrikusketa behar dela, eta 12 urteko, edo ez dakiz urteko, gehixoko atzeapena dako ere, hola da, momentu honetan azitxa ere, beste 8 urte minimo beharko dugu, arauak aldatzeko. Hori, legislatura guztietan gabiltzezaten, eta esan zakuna da, alarmismoa gozala sartzen, aber urbanismoa den herri honetan inportan gauza bakarra, hainbat erantzun jaso izan dugu, aurrekontuak eta negoziatu deunean, gai hau eta izan dalako behin eta berriz. Eta, galdu dut, Arixa, ez dakizan barro, baina, nik uste nahikoa esan detela, beste gauzatko halko neuk esan, baina zela ez dakaten diskursua idatzitza, desbentajea hori zen da. Baina, azira da gueltatzen nahi. Guk, gure iritzi, hori zen, parkia etzen dauna da, guk ez dakit, idea fantasiosi planteatu izan dauna dela, alegin bat etxia, hor, gaur egun, testen guru aldatu dalako, urte asko pasatu dalako, hor nartu zen ordenazioa, eta danok, ados egon ginean, eta hori, baina testu ingura aldatu dela, eta merezi dola, alegin bat etxia, saiakera bat, horrek ez duena izan, ulertzen dola, gaitza dela lortzia, eta zeluzio ez dela erraza, eta hori dela behin da berriz eskatu duguna. Eta udala, eta alkatien partetik konpromisoa hartu zen, proposamen bat edo karreko zela, eta horren zaingo zela. Eta bakarrekan esan, izan zela sorpresia guretzako, jakin gabe, hor obrak hastia. Esan duzun bezala, zuperon hartu duzun bezala. Gero bisaldu iziazun, obra baimena, gizada, obra bain hori daula, firmatuta, fetxa posterior al inicio de las obras, ez dakik gorze gertatuan, baina, salduko dezu batzordian behar balin bada, eta hori, eta gu desmarkatzen gala guztiz, akusazioak, ni de korrupzion, ni de pelotazo urbanistiko, ni de nada. Guk hortan ez, guk konfrontazio politiko gure ideietan sartzen gala, ez beste izetan. Ja, nahikoa luzatu nahi. Bai, gure partetikan, lehenengo karo, alkatesakin dugu repaso bat, informazio askoekin, nik beste repaso mota bat dakat, eta bai informazio apurtxo bat, karo, segun zeinek, zei azten doan, bakoitzak itzen dugu, norberen aldea, ez? Orduan, dano dako eskubidea horri buruz aritzea, ez? Baina hau egin aurretikan, bai nahiko noan, hitz nahiko gogorrak esan dira Mutriku Naturtaldearen gure lehendakariari, eta nik pertsonalki eta bihotzez bere lana eskertzen dut, bere etengabeko lana eskertzen dut, 2 hamarkada hauetan, eukidezake pertsona bezala, guk uste inorrez dela perfektua, formak bakoitzak beriak euki aldeu, testu inguruak eta motivazioak oso aldakorra dira, gauzasko danoi egiten digu, arrazoi ezberdin gatxeik, min ondisa, eta gure erreakzionatzeko moduak izan aldia bata edo bestea. Hau esaten dut errespetu guztitik. Alkateza
oso ondo gogorazi deu, errespetutikan naizuela guzti horrek esan, nik bai, hau errespetutik esaten dut, baina, Rafa konkretuki, Rafaren lanari gabe, Mutriku Naturtaldea esan ia existitxuko. Orduan, hemendikan, hasi nahi noan horrekin. Aipatu dia hitz asko, deklarazio asko, ez dakitz danak Rafan hitzetan izan dian, edo naztatu aldian Rafa eta beste ordezkari batzuen izenetan. Adibidez, Podemos baitxa ere. Nik debate hortan ez dena izartu. Podemosek egin zoan hurbildu izan Mutrikura, egin zoan kokapen bat, egin zoan hausnarketa batzuk, eta atera zituen ondorixo batzuk. Ez dut baloratuko, ez da nire lana baloratzea Podemosek ze modu dakan, komunikatzeko ze modu dakan, guk gaiarekiko azaldu doan interesa, guretzako laguntza bada, ezin detukatu, moduak, bakoitzak ez dut baloratuko, ez dut nahi baloratu. Baina bai eskatuko nuekena da, ez naztatzia, bata, ez ipintzia, gure lehendakari izan hitzetan, gauz batzuk behar bada, ez dianak. Egizia zen, bakizu zer jabetu nahien, lana handixa hartu dezutela, historiko hori jasotzen, oso lana handixa hartu dezutela. Bai, ni badakat beste historiko badakat, eta oin hasiko nahi nire irakurmenakin, alkate zan, aipatu mazela, azkeak ere moan pasatu zana, joan zan astean, guretzako oso mingarria izan zen. Eta oin emozio horrek alde batera utziko dut, honekin jarraitzeko. Baina bai nahi dut esan oso mingarria izan zela. Eta alkatezak esan du, behar bada akatz beti izan zela, bai enize. Gu ikusten dugu, akatz beti izan zela. Akatz beti izan zela, enteratu gabe, jakitzeak, derrepente, gainera zuaitzak akabatzea. Jakinda, ze sentikortasun dakaun gai horrekiko oso modu espezifiko eta finko baten. Eta asko mindu zigun. Hori azteko. Horrek behar bada, gero etorri dan bultzada guzti hori, ez du justifikatzen, ez du zeharo esplikatzen, baina bentsako kokatzen gaitxu testu inguru konkretu baten. Testu inguru konkretu baten, non, gaur, ikusi dugu ze egoeratan dagoan inguru hori. 2008ko plan bereziaren onarpena. Nidakat hirigintza batzordeko akta bat, non han, modu oso espezifiko baten, esaten zen, urbanizazio diseinu aldetik, interes eta tamainarik handieneko zuaitzak mantentzea plangintza orokorraren helburu bat dela gogorarazten zen. Kontzerbatu eta landatu beharreko diren zuaitzen gutxieneko kopurua 52 aleko izan beharko dela. Eta parkearen urbanizazioaren diseinuak tratamendu biguna izan beharko zuela, hor aipatzen zen. Hori aktaren zati baten. Arkitektoan txosten agertzen danean, puntu bezala, 5. puntuan, gogorarazten da, interes eta tamainarik handieneko zuaitzak mantentzea plangintza orokorraren helburu bat dela. Beraz, kontserbatu eta landatu beharko diren zuaitzen gutxieneko kopura 52 aleko izango da. Lurzoru legea 2006 lurzoru legean adierazten duen bezalaze. Ikusten da, lurzoru legea erabili da ez momentu hortan, baizik eta 2 hamarkada hauetan gauza batzutako bai, beste gauza batzutako ez. Baina, hortaz, pizkate aurrera jongo nahi. Guk minuta gertu ginean, Azkiagako eremurako suposatzen zuenarengatik. Oin alkatesak eman ditu azalpen gehiago, ez genukanak. Jabego gerri bat, eta, gure irakurmenak izan zen. Hau da, rugbizan esaten den bezala, patada palante. Hasi. Eta hasi, zuaitzakin, jazta. Plin. Kenduko dugu, un problema menos. Zuaitzak, fuera, jazta. On ja ez dakau horri buruz, eztabaidarik egin behar.
Hor, guk zeulartzen ginen. Ez hausnarketa, ez birplanteamendu, ez atzera pozorik, hori ja akabatuta zegoela, apustua zela botatzeko, eta gure ikuspuntuitean behintzat, gure herrian historia bizia, hitzaren osotasunean bizia, bukatzeko puntu baten ginela. Hori batetik, eta bueno, lehen aipatu dut, hori, ze modutan izan, ze modutan gauzatu zen, bueno, horrek bai asko mindu ginen. Guk, momentu hortatikan, eta modu nagusi baten, mutruken hartu taldeak, ze hartu deu lan honen gardura nagusisa, hasieratikan, gure helburu izan zen, bertako zuhaitzak babestia. Gure lehenespen handiena eta hasierakoa zen bertako zuhaitz historikoen babesa. Eta, dakigun bezala, 130 urteko zuhaitza daudela hor. Hori izan zen abia puntua. Eta guk, lehen aipatu duan bezala, garrantzi handia ipini genion, horri buruz, plan berezian inguruan, egon zen, eztabaidaren inguruan, garrantzi ipini ginen hori, zuhaitzan babesteari. Hori konstante bat izan da 10 urtetan, hori dudai gabe. Eta, bueno, hori ikusten da, garaiko arkitektuak jaso duela. Alkatesak aipatu du, abstenitu ginela, bale, gauza bat esango dut, bakizu haitzik. Neuk proposatu nuen abstentzioa, eta arrazoia zen, lur horrek gure familia ziana. Izan ziala, aurretikan. Ez hitzaidan iruditzen etikoa garai hartan, hori izan zen nire sentibera momentu hortan, 2008 izan. Gure familia esaldu dugu, ez dagokit, eta Zepelinan erekin bat egin zuen, zentzu hortan, eta bueno, hori izan zen arrazoia, ez bestea. Osea, gure lehentasunak ezin aldatu horregatik. 2012an, bai, 2012an, hemen dago, hirigintza batzorde baten, azaroak 12an, Azkiagari buruz, arkitekto aholkulari moduan, Jose Miguel Toledo Etxepare jaunak eman ditu azalpenen zehatzak, bueno, ez denai personalizatu, beraz, esango dut gauza bakarrik. Eskertuko neuke igual izenik ez esatia. Bai, hori da, ez denai izenik esan eta geroa asko agertu dira. Ez denai, bai, egisa da. Ez da gokit eta ez da ona eta ez da, arrazoia. Bai. Bale, orduan, hor, azaltzen da, bueno, zalantzat ipintzen mai gainean zergatik ez dira erabiltzen lurzoru legiaren estandarrak, etxebizitza publikoaren estandarrak. Eta orduan hor, aipatzen da, pizkat egon behar dela, ez dakit sakrifizioa da nitza, baina, herri interesak babestearen helburuarekin, gauz batzutan amore eman behar da. Orduan, herri interesak nagusiak, batzordeotan agertzen zen arabera, berdeguneak, irizgarritasun baldintzak hobetzea, igoailu berri baten bitartez, eta antzoki eraikin berri bat eraikitzea, kafe antzokiakin, kudeaketa eredua gauzatu ahal izateko. Horra, epatu zen, kosturik ezoa laukiko, baina, karo, kosturik ez. Ez bazuen eukiko, zerbaiten truke. Hemen inork ez du ezer erregalatzen. Orduan hori, onartzen zen, ez egingo dugu, amore emango dugu, ontan, beste hau lortzeko. Baina, hori, aipamen bezala, 2012ko planteamentuari buruz. Pesan planteamentu berri bat, de repente, hori, kafe antzokia eta igogei baten behar da. Igogeiaren inguruan ez genukan zalantzarik, igogei iruditzen zitzaigun, inoiz ez dugu ikusi kafe antzokiaren beharra bertan. Eta gu berriz, gu gurean egin ginen finkatu. Zer planteamendu bermatuko du
zuhaitz gehien babestea. 2012an plantatzen zen netikan gure aukera izan zen 2008koa hobeo zen. Osea, objetiboki hobeo zen zuhaitzak gehiago babesten zituelako, babesten zituelako. Beraz, osea, behin eta berriz, 2008ko proiektua aipatu izan deu, baina, bueno, arrazoi horiengatik. Ez beste kontuen gaitxek. Vale? 2015an, alkatesak aipatu du, promotorekin adostutako hitzarmen baten bitartez arau ordezkoaren aldaketa proposatzen du Marzoko etxea eraistiko. Kafe antzoki bat eta igogailu bat gauzatzeko. Hor zan, proposamena eraistea, modifikazio puntual. Karo, ze pasatzen da, modifikazio puntual bat aurrera nahi badezu eraman, parte hartze prozesua behar dezula bai edo bai. Eta guk horren inguruan alegazioak, momentu hortan, osea, muturguan autoritateak historikoki egin ditu hainbat dokumentu, ni batzu bakarrik jaso ditut, baina hainbat. Eta hor, bueno, bai esaten deu, alegaziotan, prozesu publiko baten ezinbestekotasuna gogorarazten du, eta Bila Itxasmendi eta Bila Marzo eta Zuhaitzak babestea aldarrikatzen du. Alegazio honek ez zuen erantzunik jaso. 2017an, Barka Iñigo, noiz esan dezu, alegazio hona ez oala erantzunik jaso? Oan esan dezu hori? 2015. Vale. 2015. 2017an, egon zen, azkearen inguruko batzorde monografiko bat. Eta guk batzorde hortan, hirigintza batzorde hortan, hor lehenengo aldiz eta alkatesak esan deu, proposatzen dugu hor, parke bilakatzea. Ikusten deulako, dela, herriko birika bat, eta hainbat bider, hemen osoko bilkura honetan errepikatu duten argumentuak parke baten beharra, parke urbano baten beharra. Aprobetxatuko bat esateko, pasadegun egun hauek, nahiko erakusgarri dira, zen nolako beharra dakan, ganorazko parke bateak, herri barruko ganorazko parke batean. Guri ez digu balio, kanpoan berde eukitzea, gure jendiak, gure herritarrak, danak, ezin badira hurbildu babesgune klimatiko konkretu batera. Parkeak badira. Berriro esango dut. Garrantzia, ontsa euki dugu. Erakusgarri, pasatzen gauden, pasatzen bero hauek. 2008an, kontzertazio hitzarmen bultzatzen da, eta udalak berriro derogatzen du 2015ko hitzarmen hori, derogatuaz, 2020koa planteatzen da. Muturguan autoritatea berriro alegazioak aurkitzen ditu, eta lehen aipaturiko parkea berriro ere aldarrikatzen du. 2023an, Azkearrako urbanizazio proiektu berri bat iragartzen da, eta MNTek alegazioa planteatzen ditu. Hauen artean, aipatu dezu hori, Muturguan autoritateak aipatzen du, oain, zorionez, daukagun bigarren mailako idazkari bat, arkitekto funtzionarioa eta interventorea. Horri aipatu dugu historikoki, eta gabezi bat zagoelako herrian, eta guri ikuspuntutik behintzat, gabezi horrek tramitazioak inbalidatzen zituela. Alkatesak esan du, eta ze pasatzen da, beste toki batzutan ez dezu esan izer, eta justo konkretuki azkiakan. Beste toki batzutan gauza berdina egin azan, dana inbalidatzeko. Dudai gabe. Bakoitzak aukeratuko deu, zer nun ipintzen deu, bere energiak, ez? Eta hemen, danok dakau gure energia non ipini, eta beraz, guk hemen esan ginen, eta zorionez gauzak aldatuen dira, eta behar bada, zehozetarko balio izan badu, gure pelmatia gai horrekin, dianak diala. Egin behar zan, eta egin da. Ze pasatzen da, 2023ko proiektu honekin, interes, lehen, aipatu duan, 2008ko interes eta tamainarik handieneko zuhaitzak mantentzea plangintza orokorraren helburu bat dela,
Hori, ageri da, ez dutela bete. Ez dutela bete, 2008ko kontu hori. Ze aipatu deu, lehen alkateak, bueno, hor zauan, azeran kontua. Azeran kontua, azerak euki aldeu bere garrantzia, urbanizazio batekiko, baina zuaitzak baitxa. 150 urteko zuaitzak, herri honek dakan, 150 urteko zuaitzak baitxa. Aze hori plantatuko balitz, Arrietako eraikinen, edo tubo batzu pasatu behar dira, Arrietako eraikinetikan ikutuko gendituzke. Bueno, behar bada, bai, ez dakit. Orduan, saneamendua, ura eta kableago hori aipatu genuen alegazio horietan. Eta berriro ere, parke baten beharra aldarrikatzen dugu. Lehen esan dut, kuriosa dela, hori lurzoru legiaren erabilera. Esan dut, bueltatuko nizala, bai, erabilida, ez denek esan, debatetan, baizik eta dokumentuetan, asko erabilida. 2006, gauzo batzuk aurrera eramateko, ez tramitatzeko, baina adibidez, guri 2000 honei, alegazio erantzun baten, uste dut zela, 2008koa jaso ginuna, erantzuna? 2008an bai jaso ginen. 23koan jaso ginen erantzuna, bueno, bai, 23koa zen, ez? Bale, hor aipatzen da, bueno, egiten adibidez, egiten danean aipamena etxebizitza publikoen beharrei buruz, esaten dela, olako kontuak, como que no procede momentu hortan. Beraz, hori pizkat, hartzen badegu, lurzoru legia hartu behar dugu bere osotasunean, eta, bai aipatu da, ez dakala rekorridoik etxebizitzako publikoen beharra edo txertatzea. Guk nahiko genduke aipatu, beharra da baietz. Beharra da euki dezakela. Eta, interesik balego, esan dezu, igual hitz horiekin ez, beharra da ez. Baina, ni bakarrik, aipamen txiki baten gode, plan espezial oin, aprobatzen den plan, azkeako plan hortan, los planes, la disposición transitoria segunda de la ley de suelo, los planes de ordenación pormenorizada y el resto de instrumentos de ordenación no adaptados totalmente a la presente ley que se formulen con posterioridad a su entrada en vigor deberán adecuarse en su totalidad a lo establecido para ella para dichos planes e instrumentos. ¿Vale? Vale. Vale. Ai, barkatu. Barkatu, bai, konfunditu nahi. Hori bai, zuen informazio horreko gelditzen da. Vale. A ver, la disposición transitoria cuarta. No obstante a lo anterior, el cumplimiento de los estándares y cuantías de mínimos de viviendas sometidas a algún régimen de protección pública serán exigibles a todos los planes de ordenación pormenorizada y a los programas de actuación urbanizadora no aprobados definitivamente en el plazo de 2 años y en el caso de los planes, y de 30 meses en el caso de los programas. Ambos plazos a contar desde la fecha de entrada en vigor de esta ley. Vale, hori, guk legalki bai aztertzen gaude gaia, eta aipamen bezala. Orduan, gaur jakin dugu jabe berriza dagoela, itxuraz, ikusiko zer ematen duen, guretzako Azkiaga altxor galanta bat izaten jarraitzen du.
Eta guretzako parkia ez da inolaz ere idea fantasioso bat. Aipatu, Jon, bai, bale, idea fantasioso, bai, ez dugu pertsonalki hartzen inolaz ere, baina guretzako parkia ez da idea fantasioso bat, ez? Eta politika zikina da, bai, asko da zikina. Bai, asko da zikina, baina, danok dakau historiko bat. Bai, danok hasi algea horrekin eta ez dena izartu. Ze, ni bai, aukera mandit nire gure taldeko historikoa aztertzeko eta, horixe. Bai, Bai. Bai, eta, bai, eskertuko nuke, oain arte ez da grabatzen erregu alderak, herritaren atala, eta hau da, beste eskaria beste erregu bat, ia noiz emango dian aukera hau. Usten dut, ezinbestekoa dela, hau mai gainean usten dut. Eta, bai, esan, nahi desuna, esan. Eta oain gazen momentuan, eromiga zain, kontratistik ze planteamendu ekartezkun. Bakigu marzo bota nahi da bela, eta horrek emotu. Bai, botateko hasierak asmoa dakarrela, eta horrek udalai emotetza bai, baza bat jokatzeko bai. Ikusiko erau ze planteamendu ekarteta ben, Uztailak abuzturako planteako dabe, eta irailako planteamendu berri bat. Orduan, udalak aukeri emotezku jokatzeko bentsat. Dan nahixa gaitza izango da, dan eguneko gunean parki izatea, baina, bentsate zerbait dan nahi du. Dan nahi du, berde gunean. Buruan dakala hori esan zoan, hori aukera bat ere izan zeikela, eta hor utzi zoan. Horrek ez dauna izan, horrekin aurrea guazenik. Igual etorreleike? Eta lehen esan deten bezala, irailetikan aurrea esan zoan, etorriko zala bere arkitektua, eta propuesta desberdina jarriko ziala mai gainean, eta danontzat hobiena aukeratuko gendula. Hori imposiblia izango da, hainbeste jenden artean, baina saiatuko gea. Nik motzean ez da izartuko proiektuan kontuan, enaizelako irigintzako zinegotzia, baina komunikazioaz pixkat badakit. Eta igual azaldu beharko zaizue, norbait hitz egiten donian atzian jartzen jendia, normalian dela atxikimendu bat ematen jendia. Orduan Podemosek aldu euki bere komunikazio hildua, baina normalean norbait hitz egiten da honian atzian jartzeianak atxikitzen doz. Eta hurre doz, gezurra esaten nahi dianean, esateko, gezurretan zabiz, hori bat. Hala ere, bigarren puntu baten nahi gehitu, eta da, inigo zaitut pertsona oso on bat bezala. Baina iruditzen zait, justifika ezina dela motivazioa justifikagarri ezin dela izan eozer esateko. Zemen motibatu... Eta esan dut, itzorrek erabilitxut. Baina justifikatu da, behin da berriz, lan asko egiten da, justifikazio luze bat eta gero, ez da justifikagarria, baina eske lan asko egiten. Hemen lan asko kite dugu. Eta fasista, ezkia inorrei deika ibiltzen. Bai, orduan, ulertuko desun bezala, ez dakit nire taldiak behintzat ze pentsatzeu, baina nahi behintzat barkamena eskatu arte, fasista ditzagatik eta gaina barrez, oain. Igual kamara jartzea hona izun ikusteko ze zirko montatze zuen. Orduan, hemendikan aurrea, barkamenik ez badi badago, inigo nahi zurekin nezun dana hitz egingo dugu, baina iruditzen zait oso akusazio grabiak diala eta gaina justifikatu zia langile pertsona badala eta bere gaitikan herrixan gauza asko indiala eta horregaitikan, bakoitza bere forma da aska. Ostia, nik nire formak asko zaintzen intentatzet, Asko. Ez intentau bateatzen lehoia barrutik. Garbi dauana da, azkenian joko politiko baten gabiltzela, bai, gezurretan gabiltzela. Orduan, honen aurrian, nik esan da, historikoa da entzun dut, bertan, saio hortan ez nahuan nintzen egotzi bezala, baina garbi dauana eta hemen ipintzen doana, bai, azkenian, 2008 urtean onartzen da proiektu hau,
jakinda arbolak moztuko ziala, jakinda etxe bizitza libriak, jakinda etxe bizitza libriak engoziala eta jakinda, bai, etxe bizitza publikuak hipotekau etxe ziala. Zer da lata, lehen madrazo sartu baino 200 lehenua onartzen dialako. Zuek ebazosten, zuek ezosten, ez dakit ni neu ez noien, baina aktak esate zeuen, zentzuk egon zian da zentzuk buskatu zeuen. Ezatia berdietatikan, bai, inio nik ulertzet, azkenian zuen familixako terrenua zian, da zuazten ituen zinean, baina bigarren zinotzi bate bat zauan, zurekin alda batea, aurrere azten ituen zan, arelik ezoan esan ez eskua, baina azten ituen zan. Honekin zehitxuta, garbi dakau eta inizek esan doan bezala, fase berri baten azten geha. Fase berri hortan guk udaletikan parte hartze prozeso bat martxan nahi du jarri, danok egongo zeate, o danok egongo gehagon bidatuta, eta hor, bai parte hartze prozesua hortan, danok adostasun bat lortzen deu, bai herrixantzako onena etxeko. Herrixantzako onen etxeko, alde batea, bai gizur honek alde batea lagatzen deu, eta herritxarrakin pentsatzeu. Ez adetenean herritxarrakin pentsatzeu, herritxarrentzako lanian ipintzen gehan. Eta bai, nik ulertzet azkenian zuen naturtaldeko presidentiak ere lehentasuna daka, baina azkenian, oan dela 2 urte, bai, etxe bizitza bat errezan zabanikan, bai, horko familixakuak elitzu zian etxe gabe, dekarpe banezan etorri, zela leike inun lagundu familixa horri. En cambio, konbenduko teiatua berritxura eta bertan dozen zaguzarrak, bai, hortikan urten bihar deolako, 2 bider galdetura, zaguzar horren nahon horian bizitzea. Horre dia azkenian lehentasunak. Eta hori aktando jasotza ere bai. Orduan, bai erantzun horri ere soluzio bat topa hori xeula. Gu garbi dakau, bai, guk ez dago izeskutatzeko, eta herrixak hori badaki. Nik uste tolako gauzak atatzen diala bideoetan, bai, horren inbidisa dolako. Zeba, herritxarrentzako lan etxen daulako. Herritxarrentzako lan etxeu eta segitxuen goreu. Segitxuko goreu igogailuak etxen, endeun bezala gaztainetako igogailuak, segitxuko goreu egainaneko frontoia etxen, bai, endan bezala, herritxarrai entzun, segitxuko merkatu plazan endeun bezalako lanak etxen, bai, segitxuko ikastolako teiatuak berritzen, eta segitxuko herritxarraken lanian. Bai, baina ontako, bai, espekulazioik ez da bihar. Ontakoen behar da lana, herritxarretzako lana. Ez, WhatsAppetik gauza bixaldu da bideoak eta zabaldu gizurrak esaten. Dori herritxarrak badaki. Hau esan da, lan nortan, bai, batetik beste mobitzen geha. Eta ion zuk esan dizuna, zuk hori pentsatzen bazu nik etxe bizitzak ez dakitxela zer dian, ez dakit zer dian o ez dian, baina berakin nundikan noa mobitzen nahien, bai, azkenian buruan dakaun proiektuak aurrea zehitzeko. Porque garbi dakauna da, herri honek ze bihar doan. Bai, eta lehentasun bada etxe bizitza. Eta aukera desberdinak goz ikusten, eta aukera desberdin hortako goz proiektuak etxen. Eta aurkeztu bihar dian tokixan, goz proiektuak aurkezten, proiektu horrek ejekutatzeko eta diru laguntza lortzeko. Konbenduari junda, bai, zu komentauzu zuen propaganda elektoralian, hori aurrik uste zinuela. Baina garbi do, guk sartu ginean ian, bai, konbenduko proiektua rebizatzen, zauan proiektu bakarra zala konbenduko teiatua berritzia. Buruz noi izketan, baina uste zan 400.000 euroko proiektu bat. Nestak etorri zian, eta nesteko diru laguntzak lortu zian. Aldizkari bat atea zan hortikan, esaten hori engaino bazala, más o menos, 15% diru laguntza bakarri jasoko ziala. Azkenen hori erreizta baten do. Gero, azkenengo plenuan, komentau zinuen, zuertiuk egin nula, bai, nez diru laguntzak urten zegoelako. Azkenian ze kontra esan do, batetik bestea. Baina, esan deten bezala. Ez nahi sartuko debatian, garbi dakau, mutrikurako, zein dan lehentasuna, herritxarra diala, herritxarrai zehitxuko lanian, herritxarran beharrei zehitxuko reu, herritxarren beharrei zehitxuko reu, azkenian behar deuen soluzioak topatzen. Nik bakarrik nahi noan gehitxulen, inigo momentu baten esan dezu, nik esan dituten gauza batzuk igual beste baten hitzako izan diala, eta ez, osea, ez.
porque estado baten zozen. Eta Espainiako alderdi ultraeskuindar horrekin konparaketa, estado hortan zauan tramitazio ilegala ere bai, eta etxeak literalki irakurri detena, etxeak egiterakoan gu parkea nahi dugu, ere bai, ez da beste baten hitza. Eta beste baten hitza baldin bada, gero barkatu, beste baten hitza baldin bada, gero beak publikatu dugu baitza hori. Bueno, ez dakit, nik uste, Inigo. Bai. Aitor pizkat erantzuteko, bueno, batetik esaten duzue, bueno, ez Aitor, zo bakarri baizik, eta parte hartze prozesu bat irikiko dela, bueno, kontuan neuki danoki behar kontuan, parte hartze prozesu horren abia puntua, ez da lonena. Abia puntua dia badakau basera bat, dakau ja kanalizazioa, eta dakau ja, osea, abia puntua ja ez nahiko mugatuta. Baina, bueno, hori bakarrik aipan bezala. Guk bestion lana asko baloratzen dugu. Eta badakigu hemen lan asko egiten dela. Inoiz ez dugu esan lanik ez denik egiten. Baina eskatzen dugu bestien lana ez gutxi eztia. Eta gero, bai, nez diru laguntzak, bai, berri hona diela, bai, dudai gabe, baina gu nez diru laguntzan inguruan, esan dugu, tientu zibile behar gehala, ze laguntza horiek dakate badakagu historiko bat, diru laguntzakin, ze arazo etorri zaigun, ondoren etorri dian finanzazio arazoekin, lekalde ezberdinetan. Eta ez, horre. Barkatuen aldetikan, azkenian esan gure aldetikan ez dugula zaten bestion lana ez dela goraipatzekoa. Azken finean jakin behar deuna da, herri hontan musutruk lanian dabiltzen danon lana goraipatzekoa dela. Eta nesten susto hori, bakarrikan esatia Merkatu plazako proiektu eren ez diru laguntzakin egon zala, eta azken finean, dana erdera esaten bezala, fue sobre ruedas. Esaten zen, aurre ikuste zana enzan, denboran eta diru laguntzakin. Bakarri gauza ba nahi detezan. Azkiaga ere daka jabe pribatu bat, eta ni izango banitz jabia nahiko neuke etekin bat atea. Pentsatzen dut, jabe honek ez doala erosi ize oparitzeko. Orduan, ateako du bere etekina, eta ematen badigu aukeria guk zehozer aldatzeko eta gure era zuaitz, parke eta aldan guztixa geixen ipintzeko, eskerrak eman beharko dizio, ze jabia beha da, eremuan jabia beha da. Eta guri aukeria ematia, Nik uste horrekin dano gozalea konforme, eremu horri beste buelta bat ematia. Da lehen esan deten bezala iraian hasiko gea. Parte hartze prozesuena leporatu zakulako, gainea isa eskabadorak gehu sartu deula momentu hontan, lehen esan deten bezala, arau subsidia isuak hasi bihar dianez, eta parte hartze prozesu eman bihar danez, bilura dakaula, eta orduan, más o menos, eskabadorak gehu sartu deula. Horretxio, espagea azten ere arau subsidia isuakin, guazen parte hartze prozesu bat etxea. Eta ez dakitz, beste inok, zehoze esateko maitxik, honen bestez, eta ez da bai da bero hau eta gero, bukatutzat emango dugu gaurko plenua, eta eskerrik asko da noi horre otiarren.